Egun on guztioi, mila esker gurekin egotearren, mila esker ona urreatzearren. Buenos días a todos, good morning, bonjour. Nirekin batera ekitaldi honetan, aurkezpen ekitaldi honetan izango dira besteak beste, Miren Lourdes Soñaderra Euskaltzain osoa eta Euskaltzainaren ahoskera batzorde burua, Iñaki Prusilla, Gasteizko udaletxeko Euskara, Gazteria eta Nekazaritza eremuaren zinegotzia, gauza asko dituzu, Nekazaritza, Euskara eta... Hori ere, aztu zaigula. Eta Igone Martínez de Luna, Arabako Euskara, Kultura eta Kirol Saileko foru diputatua. Nire aldetik hori, ongietorri eman, eskerrak berriro ere, gogoratu lehen eta hasieran bertan esan genuen bezala hilabete batzu direla, mendeurren hau luzea izango zela eta matraka emango genuela, matraka ematea etorri gara eta zuek entzule zaituztegun hoiei, ia matraka horretatik zerbait ateratzen duzuen eta zerbait ekartzen diguzuen, ze hori ere, bakizu, ez da norabide bakarrekoa, norabide bikoa da. Horrek nahi horixe baita Euskaltzaindiaren helburua mendeurren honekin. Ez bakarrik iraganari begira egon, ez bada etorkizunari zo egin, eta ia guztion artean Euskara eta Euskal Kultura aurrera egiten dugun, edo aurrera eramaten dugun. Eta besterik gabe eta azalpen labur honekin hasteko, Miren Lourdes Soñaderra Euskaltzain osoari hitza emango diot. Esan gabe doa, Miren Lourdesek esan baino lehenago parkatu, Miren Lourdes, une bat. Quiero dar las gracias a quienes no conozcáis el euskera, sé que hay traducción simultánea, pero aparte de eso, daros las gracias, sobre todo por vuestra presencia aquí y por colaborar con Euskaltzaindia en este centenario, que esperamos sea solo el primer centenario. Egunon. Galdera dugu ikusiko zenuten bezala jardunaldiaren izenburu. Eta aurkezpen batzuk ere, lehenengo txandakoak behintzat, baiezko galderekin hasten dira. Aurreratzen dizuet, baiezko galdera horien erantzuna gure aldetik baiezkoa dela. Beraz, norbait hori entzutera etorri baldin bada, honezke baldegin dezake, bai. Bai horrek dena dela, motxila dakar. Bai baldin eta da. Bai baldin eta ahoskera balioesten bada. Bai baldin eta axola bazaigu. Bai baldin eta gogoa badugu. Bai baldin eta prest pagaude, gutako batzuk behintzat, gure erosotasun gunetik ateratzeko. Bai baldin eta baliabide egokietara jotzen badugu. Bilatzen, aurkitzen eta gero erabiltzen baditugu. Guk batzuk proposatuko ditugu. Gaurko saioetan, halako bideetan barrena abiatuko gara, alderdi teorikoagoa eta praktikoagoak mai gaineratuz. Noraino iritsiko garen gaur eta gero, zuen esku dago, gure esku bezain bat edo gehiago. Animatzeko pentsatu beharko genuke abiatze bat dela hau, hasten ari garela. Hori litzateke, nire ustez, lorpen importanteena. Huts egingo genuke gaur, arazoa hemen geldituko balitz. Gure itxaropena, ikasle eta irakasleengan zentzu zabalean, ze euskararen egoera dena dela, denok, uste dut, denok ardezakegula, tartzen dugula, tartu behar dugula, rol hori bata, zein bestea edo biak batera, behin baino gehiagotan, eta ez dela mozorroa, dagokiguna baizik. Esperimentua handi batean sartuta gaude hizkuntzaren normaltzen nahi honetan. Gemak, ez dakit etorri den, baina espero dut baietz, esan zidan, gure ikasle izan dako, eta horren irakasle den gemak, ikasle eta irakasleak behar genituela esan nionean, esan zidan ikasle eta irakasleek Euskaltzaindia behartzutela. Andres Urrutia entzungo zenuten, askotan esaten duelako, denok garela Euskaltzaindia. Horrek, komunikazio bat nahi bat, ea lortzen dugun. Ahoskeraren eremuan ezer fundamentuzko egingo badugu, ahoskeraren inguruko arazoak konponduko baditugu, ez da amets ideala, ez dira hitz ponpoxoak, behar gordina eta ezinbestekoa baizik. Eta gaurko hau, gaurko elkartze hau Gasteizen izatea ere, simbolikoa da, simboloen balioa
serio hartuta. Izan dadila indartzaile eta ez anekdota hutsa. Orain, eskerrik asko. Egunon guztioi eta ongi etorriak izan zaitezte Gasteizera. Euskararen hiria den honetara, gure hizkuntzaren normalizaziorako eta erabilerako hiriburu izan nahi duen eta izaten ari den honetara. Lehendabizi, Gorka Urtaran alkatearen partez, agur bera bat guztioi, gaur ezin izan du gurekin izan. Urteak daramatzat Euskara zinegotzi lanetan, eta nire helburuen artean euskal kultura sustatu, gure hizkuntzaren erabilera bultzatu, gizartera zabaldu eta kultur sorkuntza bultzatzea daude. Beste askoren artean. Beste horietan dago, dudik gabe, ahozko komunikazioaren sustatzea. Eta hau guztia gutxinaka lortzen ari garela uste dut, eguneroko lanarekin eta guztion artean. Eta honi buruz, nahiko nuke, zerbait gogoratzea. Orain dela Gasteizen gaude, ez da, Lurdesek esan duen bezala, eta hori bere simbologia dauka, horrek bere simbologia dauka, baina esan behar dut, 80. hamarkadan, hau da, 20. mendean, hemen guraso asko hartu zuten erronka bat, eta bere gainean helburu gisa hartu zuten erronka hori. Eta egun gutxi izan daiteke, baina garai haietan asko zen. Bere seme-alabak euskaraz ikastea. Aldundiaren menpe hasi ziren ikastola horiek, eta egun ikusten dugu Gasteiz euskaldunagoa dela. Eta esan behar dut, guraso haiei zor diegula egun daukagun Gasteiz. Horregatik agerian utzi nahi nuen hori. Izan ere, gaurko jardunaldiak horretan guztiak lagunduko gaituela uste dut. Gero hitz egingo duten jakitunen maila ikusita argi daukat. Gasteizko udalak eta euskaltzaindiak hitzarmen bat sinatzen dute urtero, 80. hamarkadatik behintzat. Bi erakundeen arteko lankidetza sendotzeko xedez, euskarak paper garrantzitsua izan behar baitu Euskadiko hiriburuan. Udalak katalizatzaile eta dinamizatzaile gisa jokatu behar du hizkuntzaren sustapenean, eta gobernu taldea horrekin konprometituta dagoelaz zin egiten dizuet. Gurea bezalako erakunde batek, gure hizkuntzaren sustapenean lan egin behar du, baita gizartearen eskubideak bermatzeko arloan ere. Euskara lehentasunezkoa da, eta euskara Gasteizko kaleetan gehiagotan entzun behar dugula argi daukagu. Beraz, eskerrik asko gurekin lan horretan jarduteagatik eta mila esker zuen konpromisogatik. Eskerrik asko. Egunon guztioi eta ongi etorriak Artiumera. Arte Garaikidearen Euskal Zentro Museo honetara, merezitu bisitatzea, gomendatzen dizuet. Hain zuzen ere, ongi etorriak eta ahoskera zer jardunaldira hurbildu zareten guztioi. Araba, euskaraz bidea egiten lelopean, antolatu ziren jardunaldiak 2017ko azaroan. Eta urtebete pasatuta esan dezakegu, orduko hartan etorkizun baten iragarpena bailitzan, esandakoa betetzen ari dela. Orduan, gaur bezala, islari zein publiko artean ugari zarete hurbildutakoak. Gaur ere, orduan bezalatsu, gai mamitsu eta jorratu beharreko baten inguruan arituko gara erpin askotatik fokoa jarriz. Duela gutxi zabaldu dugu Arabako euskararen ulermenaren mapa. Eta mapa honek dio, 5 urtetik gorako arabarren 48,2 gai dela euskaraz ulertzeko. Eta 35 urtez azpiko arabarren 69,89 euskaraz ulertzen duela. Beraz, Araban ere bidean aurrera goaz, eta
ulermenetik erabilerara urratsak ematen jarraitu nahi dugu. Erabilerari dagokion ezinbesteko osagaia da gaur jorratu nahi duguna, ahoskera hain zuzen. Ezinbestekoa dugu euskararen herrietan, noski, baina Araban ezinbestekoagoa izan ere, euskara etxetik transmititzen dugunok 7% inguru bagara ere, bertan bizigarenok hiztun eredu ugari ditugu. Esan genezake ia gehienak euskara familiatik kanpo ikasitakoak direla edo garela, hau da, euskaltegietan jasotako ahoskera eredu ezberdinekin. Edo eskoletan irakasle aritu diren irakasleen ahoskera eta euskalki ezberdinduekin. Edota ikusentzunezko edabideetatik gure belarrietara hurbiltzen diren doinuekin. Denak ederrak, denak eredu. Baina euskararen ahoskeraren inguruan ere, bada zer esan, bada zer batu, bada zer ikasi eta zer irakatsi. Eta hori da gaur proposatzen zaiguna, neurri handi batean, hizlari etorri zaizkigun adituei esker. Garrantzitsua da gaur hemen jasoko ditugun iradokizunak, aholkuak, neurriak edota arauak dagokienengana iristea. Hain zuzen, eragiteko gaitasuna eta ardura izango dutenengana iristea. Eta ez geratzea lau horma hauen artean. Izan eskola, izan euskaltegi, edabideak edo ikusentzunezkoak. Gure aldetik, nola ez, herri erakundea garen aldetik, konpromisoa hartzen dugu gaurko jardunaldi honetan esandakoak zabalduko ditugula. Arabako behar diren erakunde eta arduradunengana bakoitzak dezakeenetik bere ekarpena ere egin dezan. Asko daukagu oraindik egiteko. Etenik izango ez duen egitekoa daukagu. Euskara eta gaztelania ez daudelako egoera berean bizigaren tokian. Baina garbi daukagu euskararen lurraldea Euskal Herria dela eta gu baino ez gaituela euskara izan dadin. Arabar hiztun guztiei dugun eta duten ahoskera dutela, euskaraz bizitzeko aukerak bermatzea eta eskaintzea zor diegu eta hemen gaudenok horren lekuko gara. Tresna egokiak ere eskaintzea dagokigu, hiztun oso eta kalitatezko ahoskera eta erabilera egin dezaten. Amaitzeko eskerrak eman Euskaltzaindiari jardunaldi hauek antolatzeagatik, Gasteizen eta Araba jomuga eta helburu jartzeagatik. Eguneroko etengabeko joan etorrian ibili beharrean, elkarrekin egoteko aukera eta giro goxo batean denen berri izateko aukera eskaintzeagatik. Bidean oraindik ere zer ikasi badugula gogoratzeko. Hausnarketa egitea eta iritziak elkar trukatzea ezinbestekoa baita hobekuntza lor dezagun. Eskerrik asko guztiei. Eta sarrera honekin bukatzeko, alde batetik lehen esan ez dudana oraintxe esango dut, nola ez, Araban gaude, Gasteizen eta Artiunen. Baina Araban gaudelako berriro ere berretsi egin behar dugu lehendik jakina dena, azkeneko 100 urtetan jakina dena, eta da Euskaltzaindia Arabako erakunde bat dela. Eta ez bakarrik Arabakoa, nik esango nuke Euskal Herri osokoa. Horren lana hortxe dago, mendeurrena hortan aspatzen ari gara, Euskararen lurralde guztietan, gaur, hemen gera, etzi maulen izango gera, hain zuzen ere 1974 urte hartan, Euskal idazkaritzaren inguruan euskara batuaren oinarriak esarri zituzten horiek, omentzeko eta gogoratzeko erakusketa horren bitartez. Hanzien besteak beste, Joseba Intxausti, Txillardegi eta abar luze bat. Beraz, bide horretatik, Araban gaude,
Eskertuta gaude, Araban daukagun, nik esango nuke lankidetzari edo lankidetzaren bidez lortzen ditugulako honelako errealitateak. Eskertuta gaude, bai Arabako Foru Aldundiarekin eta bai Gasteizko alkatetzarekin eta udalarekin ditugun harremanei esker aurrera eraman ahal izan ditugulako, eta nik uste dut etorkizunen ere eraman ahal izango ditugu bestelako proiektuak. Laster dator Araba euskaraz bidea egiten argitalpena, baino egin genuen jardunaldiaren testuak jentearen eskura egon dadin. Eta nik esango nuke Araba alde batetik, Euskal Herri osoa bestetik, euskara dugula helburu, Arabara berriro ere etorriko gara, nahin zuzen ere euskal dialektologiari buruz jarduteko, beste jardunaldi baten bidez. Eta horrekin zer lortzen dugun? Horrekin lortzen dugunara irudikatzea eta lantzea, bai maila instituzionalean eta maila akademikoan, benetan, zinez, guztion artean egiten dugun hori. Ez bakarrik euskaltzaindia. Euskaltzaindia guztio garela entzun izan dugu, eta nire ustez hala da. Baina euskara euskaltzaindiaren baino gehiago da, baina euskaltzaindia baino gorago dago, eta euskara da euskaltzaindiaren konpromisua azkeneko 100 urtetan, azkeneko mende hurrenean, eta hala izan beharko du segurazko euskaltzaindiak dirauen bitartean. Eta besterik ez, mila esker, berriro ere, zuei guztioi, batez ere islari, aurkezle, entzule, guztioi, antolakuntzan ari zareten guztioi, eta usta on eta oparoa, eta lanera, besterik gabe. Mila esker. Egunon, ongi etorri. Gustu handiz aurkeztuko dizuet gure gaurko lehenbiziko islaria, aurkezpen handirik ez du behar. Lourdes, nirekin. Orduan, Lourdes Oñederrak ahoskera arautu eta irakats aldaiteke hitzaldia emango digu, badakizue, ahoskera batzordeko burua da eta Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea. Lourdes, nahi duzunean zurea da hitza. Eskerrik asko. Askarreri gabiltza, ez da? En fin. Listo. Irakaskuntza izenburuan jarri nahi izan dut, naiz ondoren datozen, horretaz nik baino askoz gehiago dakitenak, bestela ez duelako zentzurik arautzeak, alegia zertarako arauak, teoria linguistikoaren aldetik onenak balira ere, hizkuntzaren kasuistika osoa bilduko balute ere, ezin badira ikasi. Ahoskera ikas eta irakats daiteke. Aukera dago ikerlariek garatutako hots bereizkuntza zailenetako teknika sofistikatuenetatik, gertuagoko zuzenagokoetara, gaztelaniatik euskarara, frantsesetik euskarara, etxeko euskaratik zaindura, gelako euskaratik kalekora igarotzen ikasteko. Aurrera egin baino lehenago, esan nahi dut, gaur nik hemen ahoskera batzordea, alegia Elordui anderea, Epelde anderea, Etxeberri anderea, Jauregi anderea eta Salaberri anderea ditudala atzean. Hemen esango ditudanak gure ahoskera batzorde horretako ikerketa eta ikasien fruitu dira. Azken bolan honetan batez ere ikasketetan ibili gara. Interpretazio eta loturetan egin ditzakedan hankasartzeak noski horiek niri dagozkit oso osorik. Gogoetak dakartzagu gaur hona. Kezkak eta
kezka horien ondoko pentsamenduak. Ez genituen 2015ko aurkezpenean esandakoak errepikatu nahi, baina argi dago guretzat eta besterentzat jarraitu egin behar dugula hizketan gai honetaz. Eta mendeurreneko plataforma hau aprobetxatu nahi izan dugu gure kezka horiek zuekin partekatzeko. Eta batez ere, ea lortzen dugun gaurtik aurrera lekuan lekuko dinamikak abiatzeko gogoz ateratzea zuek hemendik. Ahoskera kasola du, hori zen gure 2015ko txostenaren izena. Lehendabizi, prentsaurrekoan esan genuen bezala, ahoskerak eremu kognitibo eta psikolinguistikoan hiztunari ziurtasuna ematen diolako, ahoskera egoki izateak. Soziolinguistikoan, alderdi soziolinguistikoan euskara normaltzeko hizkera mailak garatu behar direlako gaztelaniaren eta frantsesaren ereduetatik babestuz ahal den neurrian, ahoskera delarik kanpotikako eragin horren sarleku gabeena. Eta bigarren, alderdi linguistiko garbian, hizkuntzari berari begira, ez delako zozokeria euskaraz neska, asko, pazko, ustela, estarri, espaloi eta barregotea, baina ez egotea nesga, asgo, pazgo eta horrelakoak. Erregulartasun horrek badu zerikusia hizkuntzaren muinarekin, hizkuntzaren barreneko erritmo antolaketarekin. Besteak beste euskarak silabak zaintzen ditu, Oroitz Jauregiren tesian ongi landu zen bezala. Eta horretarako besteak beste silaben hasierak indartzen ditu euskarak. Ez dut segituko fonologiazko eskola batekin, hemen dauden ere ikasleak alde egin ez dezaten berehala, ongi etorri bide batez. Baina fonologialari bezain batean, bai, esan nahi dut garbi, halakoak mugagabea eta ergatiboa bezain bat zaindu behar direla. Hizkuntza bere osotasunean nahi badugu bizindartu, eta ez puskakako Frankenstein batez erditu. 1983an abiatu zen ahoskera batzordeak, eta gero, eten baten ondoren, 1988ko ebaz landu zuen ahoskera lantaldeak euskaltzaindiari arauak proposatzean ez genuen dona katona jokatu. Oraintxe esanagatik gomendatu zen ezta, ezkara eta alde neurrian erdaren eta idatziaren estandartzeak bultzatutako eragin kaltegarriei aurre egitea. Alde neurrian, ez gara mozoloak, ahoskera beti da aldakor. Hori bizi seinale da, baina ez dezagun aldakortasun ahultzailea indartzailea baizik. Horretarako fonologikoki ordenatua behar du araugintzak, nola baita esateko. Arauak ematean hiztunaren intentzioarekin, bere hots intentzioarekin aritu ginen, hori aintzat hartuta. Izan ere hiztunak hots intentzio batzuk izaten ditugu buruan. Eta gero, lastertasunaren, egokieraren arabera, hizketa gaiari edo hizketa lagunari ematen zaion garrantziaren arabera, eta bar, intentzio horiek era batera zein bestera aterako dira. Kontrolagarriago izanik zer egiten den egoera formal batean, orain bezala adibidez, gainera irakurriaren laguntza baldin baduzu. Horregatik, halakoetan, hots galtze edo itxura aldatze gutxiago gertatu ohi da. Hori gogoan hartuta euskaltzaindiak hiztunari esaten diona da, egokierak hala eskatzen duenean, gaiak horretara eramaten zaituenean, hitzen kontsonanteak ahoska itzazu denak aldelarik, jangabe, berdin bokalak, elkarketan aldaketak egin gabe. Arauak proposatzeko funtsezko beste atxarrea izan zen, ezin zaiola eskatu hiztunari bere fonema paradigman, bere hots ondasunean, bere biltegian ez duen unitaterik sar dezan. Salbuespen izan genituen horretan, balio simbolikoagatik eta esperantza pixka bat genuelako oraindik galzorian dauden unitateak sendotzeko, SZ, bere hizkuntza, frantsesaren eraginari bidea estutzeagatik, ubularra gaitzestea, eta berdin jeismoaren kontuagatik albokaria hobestea. Batez ere ez da dingal, honezkero esperantzari baldin badago, euskararen unitate bat. Oso gauza importanteak dira horiek, zalantzari gabe, baina onar dezagun, oro har ez zaio garrantzirik ematen ahoskerari. Hizkuntzaren irakaskuntzari buruzko jardueretan, gai horien inguruko argitalpenetan, are ahozkoaren irakaskuntzan ere ahoskeraz kezka gutxi. Eta orokorra bide da, kontsolatzeko, norbaitek nahi badu, erlatiboki ahoskerari hizkuntzaren gainerako atalei baino garrantzi gutxiago emate hori.
Euskararen eremuan ordea kaltea handiagoa da, hizkuntzaren egoeragatik, osotasunik eta normaltasunik ezagatik, beste bi hizkuntza nagusiren eraginagatik. Pentsa dezagun, adibidez, A organikoa ahaztea, baino asko errazago nola onartzen zaion hizlari bati ez dakit esatea edo zer esanik ez, joan jarrai teologia beharlarrarekin jarekin egitea. Aitzakia edo modu baikorragoan esan da arrazoietako bat izaten da ezagutzarik eza. Eta beharrezko litzateken ezagutza horretarako oztopo jartzen da eremu teknikoegietan sartu behar omen dela ahoskeraren inguruko ez arduratzeko. Nik uste dut teknikoegitzat jotze horren hori garrantziarekin lotuta dagoela, garrantzi gutxiago emate horrekin, gurpil zoro moduko bat dagoela hor. Azken batean praktikan, ohitura gutxiago dugu ahoskera zaritzeko, gramatika zaritzeko baino. Eta ezagutzarik ezak, bizitzaren beste alorretan bezala, mamuak sortzen ditu. Izan ere, eta gauza gertutik ikusita, ez dago bat ere garbi, zergatik den teknikoagoa S apikaria dela eta Z lepokaria dela esatea, ergatiboaz eta komunztaduraz eta horrelako ez hitz egitea baino. Alaz ere, uste dut ez dagoela, halako ez hitz egin beharrik ahoskera irakasteko. Agian bai, agian dira beharrezko gauza horiek irakasleak trebatzeko. Eta azentua zer? Euskara batuak ez du fonologiarik, ez du ahoskera sistemarik hizkera artifizial baten aldetik. Erabileraren poderioz, ahoz erabili behar eta nahi izan delako, ahozko hizkuntzak garatu ditu zenbait ahoskera azpisistema. Horien ezaugarri izanik, batetik, kasuan kasuko erabiltzailearen euskalkiaren fonologia, bere ahoskera sistema. Eta bestetik, letra eta ahotsa identifikatzea, lotzea. Azentuarekin zer egin da? Gaztelaniaren hartu. Unibertsala izateak, sistema fonologiko bezala, unibertsala izateak ematen dion indarraz lagunduta. Eta, frantsesarena, laguntza fonologiko unibertsal hori gabe eta gainera hiztun gutxiago izateak ematen dion ahulezia soziolinguistikoarekin. Batua ahozko egiteak ekarri duen azentuak beste ezaugarri garrantzizko bat. Hizkuntza modu formalean ikasteak, euskaltegi, eskola eta barretan hizkako azentua sendotu du. Zuek ez duzue itxoiten, zuek zaudete hor. Berandu gabiltza, bide luzea eginda, eta hizkuntzalarien analisiek ez dute asko lagundu. Zerbait egin baldin badaiteke, beti bezala esperantza irakaskuntzan, zentzu zabalean hartuta. Euskaldun zaharroi, hizkuntza haurtzaroa igaro baino lehen ikasi dutenei, hemen ez zaie irakatsi behar gauza hundirik. Berea gordetzea eta edozein hizkera mailatan erabiltzea bermatu baizik. Desikas ez dezaten da kontua. Euskara idatziarekin, euskara batuarekin topo egiteak ez dezala ekarri erritmo aldaketa bat. Ez dezaten automatikoki egin aldaketa hori. Eta automatikotasun hori hemen importantea da. Ez baita edozer gauza egiten. Gehien bat, hegoaldean behintzat, egiten dena da hizka eta azken aurreko silaban azentua jarri. Iparraldean azken silaban batzuetan, frantsesaren eraginagatik, azken aurrekoa ere bai, eragin fonologiko unibertsal horrengatik eta gaztelaniagatik. Hegoaldeko euskararen bidez maiz. Batua gure ahotatik edatu baita, hango alortzen baitetan, eta gure ahotan entzuten dutenarekin identifikatzen baitute zenbaitek. Hizka aritzea, nunbait, bigarren hizkuntza ikasten duten guztien joera orokorra omen da. Besteak beste, hiztun berri batek hizkuntza bat ikasten duenean, haurtzaroa igaro ondoren, polikiago hitz egiteko joera omen du, erlatiboki. Eta, hiztegia eta gramatika, eta pentsazazue gurean gramatikak, ikasteko egiten duen memoria aleginak arreta hitzetan eta morfemetan ere jartzera bultzatzen du ikaslea. Irakaskuntzak eta irakasleen trebakuntzak eta tituluak ematen dituzten azterketek eta abarrek bi atal horietan biltzen ditu indarra, gramatikan eta hiztegian. Teknikak teknika buruz ikasten dira. Izan ere, memoriaz barneratzen diren ezagutza motak dira. Ahoskera ez da halakoa. Hizkuntzaren hiztegia eta gramatika dira hizkuntzak hiztunari dakarkiona. Hiztunak ikasi behar duena, txikitan hizkuntzaz jabetu ala, edo hizkuntza ikasi ala handitan ikasten badu, bigarren hizkuntza gisa hizkuntza bat. Ahoskera berriz,
Hiztunak bere gorputz eta adimenaz, fisikoki eta mentalki esan nahi da, hizkuntzari dakarkiona da. Hori da ahoskera bizia. Hiztun txikia, aurra, ohartu egiten da, igarri egiten du, aurkikuntza modura, giza gorputzak errazten duen guztitik bere hizkuntzaren edo bere hizkuntzen aukerak zeintzuk diren. Noiz amore ematen den, noiz ez den amore ematen. Hori da beraz, irakatsi behar litzatekena. Pertsona batek heldutan ekiten badio hizkuntza ikasteari ere hori irakatsi beharko genuke. Esandakoagatik ahoskera ez da ikasten gramatika eta hiztegia bezala. Beraz ezin da irakatsi gramatika eta hiztegia bezala. Batzuetan hala dirudi, gauzak nahasi egin direlako. Ez delako ahoskera zer den ongi bereizten, baina esaterako gurpila, kurpila, memoria kontua da, batuan zein gelditu den. Nire eta nerekin ibiltzen garen bezala. Bokalarteko txaka, erre bakarra. Kentzea lasaitasunagatik, giharrak lasatzen ditugulako ez. Hori ikastea, horretaz jabetzea, hotskateen hitzen irudi akustikoarekin ohitzea da. Hitzen forma akustiko hori geureganatzea. Zein hots, zein musika, zein erritmo, zein itxura akustikoa duen lagunarteko hizketak, eta zein hitzaldi batekoak, zein diskurtso politiko ofizialekoak. Hori garbi izan behar dugu ahoskera arauak gauza bizi eta beraz sistematikoak izango badira. Hala funtzionatuko badute, hiztunak pentsatu behar du, lortu behar dugu pentsatzea, esate baterako hasiera batzuk, busti, palatal egingo ditut batu zainduan. Txistukari ondoko kontsonanteak gogorrak dira hizkuntza honetan, hori barneratu behar du hiztunak. Eta barneratze hori ez da memoria kontua, beste zerbait baizik, eta itzul gaitezen honekin azentura. Hiztunei baliabideak eman behar zaizkie, ez dezaten bere burua behartuta izan, esatera zer egin ote dut nik horrekin. Jolastu egin behar da, ze egin ote dut nik horrekin, ze egin ote denik horrekin, ze egin ote denik horrekin. Hizkera bizietako prosodia kanta, hizkera zaindu batura eramatea gero da helburu. Horren zailtasuna silaben multzokatze desberdinean eta hitzen neurri luze laburre geotan eta egoten da analisien arabera. Hor irakasleak alegindu behar du musika utzi gabe, kanta bere horretan gordetzen, noa juntzea esaten baldin badu edo noa juntzea 6 silabatako beste molde zaindu batu horretara pasatzeak ez dezala utzi musika, ez dezala hizkako erritmoa nora joan zara ekarri. Nora joan zara, ez dago modu egoki bakarra. Hori helburua da, hori buruan sartzea. Hizkera bakoitzak egokitu behar du berera, irakasle bakoitzak, momentu bakoitzak. Hizkakoaren zenbait adibide laster ikusiko ditugu, laster ez dugu denbora gehiagik, orain garbitzen dugu harriak eskutik eta aupa berriz bainat, ibilbidea bukatu behar dugu. Ikusiko ditugu ateetxoak, zikoinak, horiten dugu aste bakoitza. Hala begira txakurra zer egiten duen, itxiko dutatea. Ekarri behar dituzue gauzak. Bada jendea egiten duela gauza gehiago, horlakoak pila bat izango ditugu denak. Uztezagun oraingoz azken ahoskera honetako arazo gramatikala. Hori izango da ziurrenik lehenengo zuzenduko zaiona, edo hori bakarrik zuzenduko zaio. Azentuaren aldetik, alegia erritmoaren aldetik, gaztelaniaz bezalaxe jokatu du hiztunak. Hay gente que hace más cosas. Euskarak ez du hori egiten, euskarak eskatzen du hitzak multzokatzea, hay gente que hace más cosas, hay gente que hace más cosas. Olako kantak, ziurrenik onenean akats gramatikala zuzenduko du hiztunak eta hobe du, arikiriren bat atera nahi badu. Baina oso litekena da, azentuera bere horretan gelditzea betiko. Irakasle, ama, hizkuntz erabiltzaile, edatzaile bizitza oso baterako. Zergatik ikasi dute, besteak beste, ez dira adibide guztiak alakoak, batzuk bai, zergatik ikasi dute, besteak beste gazteiztar guraso gazteek euskara hori. Guk 1988ko lantaldeak zioena eta 2015ean errepikatu genuena berresten dugu hemen ere. Ahoskera ikasteko esaldiak ahoskatzen ikasi behar da. Kontua ez da hitz bakoitzean azentuan non kokatzen den euskalki honetan edo hartan, baizik eta zein den esaldi kantua, erritmoa. Zein den erritmoa, doinua, kanta euskalkiren batean edo oroar euskeraz.
Gauza bat garbi dago, ez doa hizka. Hitzkateka baizik. Berriz, uste dut Julia Mariñenak bezalako ikasbideek ondorio hobeak emango dituztela, dialektologiazko eta fonologiazko ikerketa zehatzek baino, horiek beharrezko eta eskertzeko izanik oso. Ahoskera batzordeak izan duen ikasketarik onuragarriena, Juliarekin egin duguna izan da, ziurrenik. Benetan uste dut, antzerkirako metodoak irakaskuntzara edatzea benetan mesedegarri litzatekela eta aukera serio aztertu behar litzatekela. Ahoskera ikasi behar litzateke ohartu gabe, ikaslea erabiltzailea beldurtu gabe eta batez ere, buruz ikasi beharreko arau eta erregelaz kargatu gabe. Hizkuntza haurtzaroa igarota ikasi dutenak, eta beste batzuk ere, askin azkatu, usatu ditugu gramatikaren aberastasunak gauza guztien gainetik jartzen. Bestalde, oso harro gaude, baina ea, nork esaten duen gengozkizun edo liezadakete kaina bat hartu ala. Eta asko dira, halako erabilera mailetarako bakarrik behar dutenak hizkuntza. Arazo hau gordina da ahoskeraren eremuan lotsa eta halakoek duten pisu bereziagatik eta ezin delako buruz ikasi benetakoa izango bada, beraz alferrik arauak gehitzea. Esan dezadan atal hau amaitu aurretik, Julia Mariñen metodoak ahoskera lantzeak bermatzen du eta bide batez ikasten da hitzordena eta sendotzen da komunztadura, mugagabeak eta bestelako erregulartasun gramatikalak ere barne. Ez baitago ahoskerarik eduki lexiko, gramatikal, pragmatikorik gabe. Eta ez ditzateke egon behar, eduki lexiko, gramatikal eta pragmatikorik dagokion ahoskerarik gabe. Hitzak banaka ahoskatzen ikasten bada, hitzak banaka memorizatzen ikasten bada, hori ari gara bultzatzen. Eduki lexiko, gramatikal, pragmatikorik gabeko ahoskera. Eta hori bai dela artifiziala. Ebazen kontrako, alegia euskera batuaren ahoskera zainduaren, arau horren kontrako arazoak zenbait motatakoak dira, nik hemen 3 kontua aipatuko ditut, baina arazo nagusia beti da aldagarritasunik eza. Batetik dugu jatorkeria, dei genezakena, euskara herrikoiaren erakargarritasuna. Euskara jatorra egin nahian, hiper egiten diren eta hiper ugaritzen diren kenketa, murrizketa eta antzeko ahoskera motak ez dira hizkera zaindurako apropos. Gaztelaniaz, Iñaki Gabilondo batek, donostiar dotore bat aipatzeagatik, namaskepa eventos, esango balu bezala. Janzkera informalen orokortzearen pareko, euskaradunon kopuru erlatiboko txikia eta soziologikoki murriztua ere kontra dugu hizkera zaindu formal bat eraikitzeko orduan. Askotan gainera txikitasunaren eta intimotasunaren ezaugarriak areagotu egiten dira, giroa izateak edo sortzeak ematen digun plazeragatik. Hizkuntza erabiltzeko zioa bestalde oso bihotzezkoa denean eta hizkuntza gutxituen kasuan hola izaten da askotan, taldearekiko identifikazioa bilatzen da eta horrek norabide bakarreko eragina izan dezake ahoskeran. Disiplina moduko bat behar genuke hizkuntzari mailak emango badizkiogu, antzerki pixka bat gainera, bestalde, babesle bada ere, denok lehengusu bagina bezala aritzea ere ez da guztiz egia. Espainiakoa oroar ez dugu eredu ona, txarra baizik. Adibidez berri emanaldietan azion, esenzion eta horrelakoak entzun daitezke. Hegoaldeko bederen eredu hori barneratu dugu. Ez da ahoskera bakarrik gertatzen mailak desberdintzen ez dituena. Berri emanalde batetik ateratakoa da, los ez dakizein, untaron al txofer de Bárcenas. Hiztegi aukera trakets eta ezaindua erakusten duen untar horrekin. Euskaraz ere, eguraldiaren iragarpen batean esatea eguraldia bihar izorratzen hasiko da ez dakiden aukerarik zainduena. Alderantziz ere gertatzen da batzuetan. Zinean adibidez, hemengo gaztelania hitz egiten omen zuten batzuk ikusi nituen etxeko sukaldean, senarrak emazteari esaten ziola nos ha tocado. Hemen tokau, askoz sinesgarriago denean elkarrizketa batean.
Tira, olakoak zuek nik bezain bat jakingo dituzue, baina kontua da belarria jartzea. Maileguak, zer gertatzen da maileguekin? Behar bada, galdera marka askorekin, gehiegi, maizegi erabiltzen ditugun maileguek gaztelaniatikako, frantsesetikako ahoskeraren barneratzea bultzatzen dute. Badakit garbizaletasuna ez dagoela ondo ikusia orain, baina hizkuntza txikiagoen osasuna ere sartu beharko genuke eztabaidan. Esaterako desprestigioa edo desprestigiatu edo prestigioa jarik edo jarik gabe esatea gogor gertatzen da, behar bada ezin da. Eta izena zikintzea eta halakoak iesa besterik ez dira. Baina batzuetan hitzen biziraupenerako oxigeno pixka bat ere bai. Nire ikasle gehienek ospe hitza ez dute erabiltzen ia. Ahoskerak hiztegia zaintzera ere bagara matza, ihesbide hauetatik, euskara zainduaren kalitatea sendotuko da. Ez dut horrek hala izan behar duenik esaten. Ez nago ziur, egia esatea nahi baduzue. Gaia bera, mai gainean jartzeari deritzot interesgarri. Azken batean, hiztunaren kontzientzia hartze bat ari gara hemen aldarrikatzen. Tira, goazen ortografiara. Pentsatu ohore bezalako formez. Horrek zaindua, ahoskera zaindua erraztu egiten du. Eta hitzaren beraren berezitasunak ere ez da kaleko hizkeran gehiegi erabiltzen den hitza gehienetan. Horrek bokalak bikoizten edo luzatzen ez ditugu nahi ere laguntzen digu zahar eta lehenek bezala. Nolabait, letrak hor zerbait gogorazten digu. Ez da seinale txarra egoera formal batean hiztuna letrari lotzen saiatzea. Horrek ekarlitzaken alde txarrak begiratzea litzateke gure lana. Alegia, ez dezala aldagarritasun dialektologikoa eta estilistikoa hots letra lotura horrek galarazi. Eta batez ere, ez ditzala ito lehenagok, gutako zenbaiten hizkera arduragabean lehenago dena, edo zaharrek ez dezala zar kendu. Maila, holakoetan letra bidezko itxura desberdin zaio maila esaten ohitua dagoenari. Oroigarri moduko badu horrere letretan. Eta agian horregatik dago hiztun gipuzkoarrik maila esaten duena hitzaldi batean, baina jator egingo ez duena. Hor, aukera subjektiboaz gainera, uste dut letra hots lotura ere badagoela. Ore, lehen, maila bezalakoen idazkera batuan bere ohiko ahoskera ez bezalakoa ikusten duenari, beste horietan, berriz, berdin agertzen zaizkio, bere euskalkian irudikatzen dituenak eta batuan idatzi direnak. Ez dago beste aukera grafikorik, jota bakarra dugu. Ez dago hatxea bezalako oroigarririk. Imaginatu, Y-koa idaztea onartu balitz batuan, denok ahoskera palatala egitea errazteko. Fantasietan galdu gabe, zenbat errazago gertatzen zaigun gipuzkoarroi, hierarkia jardunaldi idatziz, zaiestea honela idatzita baino. Pentsa, baitu, erabaki beharrean, erabaki balitz batuan bait du idazten zela. Seguru, honezkero, bait du hartuko genukela euskerazko ahozkoaren batutzat. Honelakoekin ez dut inola ere adirazi nahi, benetan, azpimarratuta, ortografia aldatu behar denik. Idazkera batzeak egiten duela, ezinezko du idatzia erabat egokitzea, ahoskera aldaera dialektologiko eta estilistiko desberdinetara. Hala dira gauzak idatziaren eta ahozkoaren artean. Lehenengoaren zurruntasuna eta batasuna aniztasun bizia da bestean. Hobetu liteke, seguru, baina arauak ahalik eta gutxien mugitzaren aldekoa naiz, hiztunon mesedetan eta arauen eraginkortasunagatik. Hatik, arauak eragin oneko arau izateko gero eta hobeto ulertu gauzak hobe. Ortografiarena ekarri dut, baldintza psikolinguistiko indartsua delako, letra hotsarekin identifikatzeko joera dugulako, eta hori aintzat hartu behar dugulako, niri ez zait gustatzen, edo niri jotarena ez zait ateratzen, bezalakoak analizatzeko orduan. Hori baita arazoak konpontzeko egin beharrekoa, pasilloetatik burura igo. Zeiten du nikor. Gero dator atal bat hiztuna eta ahoskera, deitzen dena, sartu gara horretan. Desberdina da, barkatu. Webgunea bezalakoetan,
Forma horien onarpenak salatzen du hiztunen eta estandartzea arautzen dugunon ahoskerarekiko kontzientziarik eza edo hobeto esan kontzientzia partziala. Hitz konposatu erdi mailegatu horrek osagai bien elkarketa gunean euskarari erabat arrotz zaion hots bilkura eskatzen du. Paperak dena jasaten du, baina ahoskerak ez, ez? Edo. Bestalde, webgunen ondoan badira gauzak, jeismoa esate baterako, arbuiatzen ditugunak, horiek ez zaizkigu gustatzen, kontu ideologikoa ote. Halaber, ahoskerari garrantzia ematen zaio baita ere, norberaren ohiturak haustea dakarren aholku edo arauren baten aurrean. Esaterako eta etzate harrituko berriz ere jaren kontura baldin banoa. Hori baita ebazen aurkako erresistentzia nabarmenena. Orduan, ja esaten baduzu eta esaten bazaizu ja esateko, kontxo, orduan ahoskerari garrantzia ematen diozu. Gramatika eta lexikoan ere estandartzeak eskatzen dituen ohitura aldaketak ez dira eroso beti gertatzen. Lagun batek zin egiten du, berak ez duela inoiz tiradera esango. Ez dut uste kasoia esango duenik. Niri ere porrota ez zait gustatzen. Eta komunean esatea ere kostatu egiten zait. Eta halaber, ez zait gustatzen guzti horietan esan beharrean, horietan guztietan esan behar izatea. Baditut gainera horren kontrako argudio linguistikoak. Baina, hala erabaki da. Eta hizkera batu zaindu estandarra egitean, saiatu beharko dut araua betetzen. Kontua ez baita norberaren aukera. Are gutxiago maiz aitortzen ez dugu norberaren gustua. Azter ditzagun gauzak serio eta sakon. Zertan ari garen eta norantz nahi dugun segitu baino lehenago. Gera gure bai esaten dugu San Sebastian martxan, ez da, eta hori da kontua, alegia, bagara ala ez. Nahi dugu ala ez. Zenbat axola zaigu ahoskera, zertarako axola zaigu noi. Posible alda ezer egitea denon esku eta hitz hartzerik gabe. Nola sortu jota eredua, ospe handiko jendeak sistematikoki ahoskatzen badu egoera formalenetan ere. Euskaltzainok hitzaldietan, irakasleok epaimaietan, unibertsitate ikasleek tesi baten defentsan, politikariek diskurtso ofizialetan. Nork bete behar du gomendio hori? Besterik irakasten ez zaion eta azterketetarako eskatzen zaien euskaldun berri gaixoek? Eta nola hitz egin behar dute horiek kalean? Ez da behar egunean arauak betetzea. Bakoitzak zailtasun eta erraztasun jakin batzuk izango ditu, bere historia linguistikoaren arabera. Ahoskera aldakor eta bizia da, gizakiok aldakor eta bizi garelako eta hizketa sortu ala egiten dugulako ahoskera. Lortu behar genukeena da aldakortasun horrek egitura orokor batean funtzionatzea, hizkuntz komunitate osasuntsu batean. Eta horretarako joerak egonkortu behar badira, egonkortze horrek ez digu ekarri behar fosiltze bat, ezinezkoa litzateke. Nola antolatu beraz aldagarritasun hori? Euskaldun zaharrok dugu hor erantzukizun handia. Batetik euskara zaindua erabiliz hala dagokionean. Eta bestetik etxekoa hizkuntza haurtzaroa igarota ikasi dutenekin partekatuz. Aitziber Garmendiak 2014an, Pilar Txetxeberriak batzordera ekarri zigun testu batean zioen, bere izaeraren txokorik sakonenean tatuatu ziotela, egunerokotasunean erabiltzen duen hizkera, eta batua erabiltzen duela idazteko eta gutxiagotan hitz egiteko ere bai. Halaxe da, hiztun gehienek gutxiago behar du batua zehazkan tatuatuotako hori baino. Eta hizkuntza haurtzaroa igarota ikasi dutenek, gelan ikasi dutenek ere hiztun gehienen talde hori osatzen dute. Euskaradunen, hemen esan da, 100 gero eta handiagoa dira, eta hori oso serio eta zintzo eta leial hausnartzeko kontua dugu. Nola irakatsi beste hoi zehazkan tatuatu zigutena, ez bada aldagarritasun errealista batean. Euskaldun berri batek burue eta buru esaten duela mugatu esateko ze ongi ez? Euskaldun berri horrek euskara taberna giroan, kalekoan, etxekoan bakarrik egiten badu eta beti ala esaten badu, ondo. Kontua da bestea, zaindua ere badela, eta nolakoa den jakitea. Eta egun batean telebista esatari kontratua badu, beste horretara pasatzeko gauza izatea. Bestalde burue eta telefonua esango balu ere ez dago suhiltzailei deitu beharrik. Badaude, hala egiten duten euskaldun zaharrak ere, eta ez baleude egokitu zaigun, garaia egokitu zaigu. Hizkuntzaren normaltze bideko puntu honetan gaude. Ez gara bizi euskalkitsukunen garaian. Oso ohituta gaude eskola giro zabala den euskararen inguru honetan nola esan behar da galderarekin. Beti behar hori
dela bakarretan nagusi. Euskaltzaindiako, euskaltzaindiko, iparraldean nola esan behar da. Hizketa bizia nahi badugu, ahoskerari dagokionean gutxienez, ohitu behar genuke gerrikoak lasatzen eta galderak malgutzen. Nola esan behar da, noiz? Nola esan behar du, nork? Nola esan behar da, zertaz hitz egiteko? Nola esan behar zaio, nori? Eta horrek ez dezala ekar, beste arau eta azpiarau zerrenda bat mesedez. Baizik eta malgutasunaren, aniztasunaren kontzientzia. Martxarekin segituaz, San Sebastianeko martxarekin segituaz, gu beti pozez, beti alai. Eta alaitasunarekin datorkit ahoskeraren bereizgarri importante bat. Oso ondo letorkidake hemen ingelesezko play aditza. Play baita ingelesez jolastu eta play baita musika tresna bat jo eta play baita antzestu. Mundu horretan, play horretan dago ahoskerarena. Hemen ere ingelesezko ikasketetako anekdota bat kontatu behar nizuen, baina gero kontatuko dizue, denbora aurrera doata. Arauak eta arauak. Arau gehiago behar omen ahoskeraz. Halakoak entzuten dira eta irakurtzen dira. Arau gehiago behar dira, zertxo bait eginda, baina gutxi, letra batzuen elkartzeaz. Grazia egiten dit, nola arau gehiago eskatzen dituzten gizon horiek, gehien bat gizonak harrapatu ditut. Emakumeak ere egongo dira badakit. Baina grazia handia egiten dit, nola inolako arazorik gabe ari diren jakin eta joka erabiltzen sistematikoki beren hitzaldi eta aurkezpenetan eta berdin prozesu eta etzetera esaten, eta esaten duten arau gehiago behar dituztela. Mesedez arau gehiago, baino nik nerearekin segituko dut. Zetaren aldera entzuna dut, euskera jatorrean ez eta zeta batera hitz batean ez zeudela, eta orduan prozesu esan beharko genukela, ezta? Bilak berdintza euskera jatorrak bai egiten zuen bezala, prozesio eta horrelakoetan, hori arlotekeria omen. Kuriosoa, dotoretasuna zerekin lotzen den. Arau gehiago noski eskatzea uler daiteke norberak ez duenean pairatzen estutzearen deserosotasuna. Dena dela datu deigarria da, eta oso interesgarria, importante bat ateratzen da hemendik. Zenbat kostatzen zaigun ahoskera moldatzea, egokitzea arau batzuetara. Horregatik gure titulua, horregatik gure galdera, horregatik gure baimeneske etortzea gaur hona. Denbora ez dugu, baina errepasatu behar nituen berriz, gero nahi baduzue, 2015ko ez, ebazeko araua emateko erabilitako irizpideak, batez ere gauza bat esango dut, aukera bakarra bultzatzen zenean ere beti zen malgutasunaren kontzientzia batetik, eta hori da komunikatzea importantea dena. Hor duzue, hitz hori, hitz horretaz, gure osokoen bilkura batean, ez du sekreturik kontatuko, baina Euskaltzain osokoen bilkura batean, minutu gutxiren buruan 3 ahoskera entzun nituen, genero, genero. Azkeneko bilak iztun berak esan da. Beraz, aldagarritasunarekin esandakoa ez zaie suhiltzailei deitu behar. Bukatzeko, egia da, ez dela nahitaezko, hizkera zainduan egiteko, batu zainduan egitea. Euskalki bakoitzak izan lezake, bere hizkera zaindua, bere hizkera lagunartekoak dituen bezalaxe. Linguistikoki ez dago horren kontrako argudiorik. Berez, gauza artifizial bat ari gara egiten. Naturala litzateke, pulpitotik apaizek, bezala gipuzkoar peto batek, enfasia emateko, eta diskurtsu publiko batean, serio bezalakoak esatea. Esatea ez, esatia gainera. Noski artifiziala dela hori erreprimitzea ez delako egiten euskalki guztietan berdin, baina estandartzea ez da gauza linguistikoki naturala. Estandartzearen arrazoiak soziologikoak dira. Hizkuntzaren batasunaren aldeko argudioak ez dira gaurkoak, baina agian gaur, inoiz baino beharrezkoagoa da gogoratzea. Esango nuke egungo errealitateak laguntzen duela, behingoz. Askoz gutxiago direla norbera bere euskalkikoekin bakarrik aritzeko egoera formalak. Diskurtsu zainduak, inoiz baino entzulego zabalago bati iritsarazi nahi zaizkio, sinkronikoki eta diakronikoki gaur hemen bezala grabazioen eta bidez. Esaten da, ahoskera kontuak ez direla errazak. Esango nuke hobelitzatekela esatea ez direla eroso. Erraztasuna gauza erlatiboa da, eta oso lotua dago helburuetarako dauden edo lortzen diren baliabideekin. Ahoskera irakasteko baliabideak ez dute izan behar, ziurrenik, gramatika edo hiztegia irakasteko erabiltzen diren berak. Pentsa dezagun aurrak ze erraz ikasten duen guretzat zailena den hori, azentua.
Hori da errazen ikasten duena eta lehenengo ikasten duena. Hitzak eta hotsak, berak kontsonanteak eta bokalak baino lehenago. Eta ikasten du imitazioz, jolasean, negarrezari dela, parrezari dela. Gogoa da axola duena. Eta mezua zabaltzea ahoskeraren olakotasunaz, gauza bizia dela. Hiztunari gida minimoak eman behar zaizkiola. Oinarrizko ideiak irakasleari eta praktika egokiak ikasleei. Hizkera mailak berez moldatuko dira erabileraz, gure gorputza tinkatu eta lasatzen den bezalaxe. Jarrerek axola dute funtsean, eta ez horrenbeste arau zehatzek. Zehatzek izatea, kaltegarri ere izan daiteke. Memoriari lana ematen diogun neurrian, ikusi dugun bezala, hizkerak bizitasuna galtzen duelako, eta horrek ahoskeraren etorria oztopatzen baitu. Azken batean, gure gaurko helburua da ahoskeraren garrantzia aldarrikatzea. Ez da din izan azterketetarako eskatzen den zerbait bakarrik. Gogora gaitezen, bestalde, askotan natural ateratzen zaigun horrek gaztelaniaren eta frantsesaren eraginari atea irekia edo irekiago uzten diola. Agian ezin da bestela izan. Agian ondorio horretara iritsiko gara, baina aintzat hartu beharko genuke errealitatearen ezagutzarako. Bakoitzaren erabaki eta gustuen pisua ondo neurtzeko. Dudari gabe analisia ezin da berdin egin, zorroztasuna ezin da berdina izan, hizkera maila batzuetan eta bestetan. Ziurrenik baliabideak ere ez dira berdinak izango. Guk ahoskera batzordetik proposatzen dugu hizkera zaindurako bilatzea batasun ahalik eta handiena, eta euskalkien aniztasunetik jasotzea lagunarteko hizkerarako behar diren ereduak. Eskerrik asko. Hemen galdituko naiz. Eseri, nahi duzun bezala. Eskerrik asko, Lourdes, mila esker. Galderen tartea irekiko dugu honen bestez, inork galderarik edo oharrik egin nahiko balu, oraintxe da horretarako aukera. Ere, pixka korrega ibili naiz, 5 minutu gelditu garen pixka bageiago gelditzeko, beraz, aprobetxatu. Seguro badela zerbait gaizki esan dudana. Edo dotoreago esan da ulertu ez dena. Ai. Ez badartu. Kaixo, egunon, nik galdetu nahi nuke entzuten dezute ondo? Entzun bai, baina ikusi ez, bai. Bai. Esan nahi nuke, ene ustez azkenean onartu zuten, bai, ederki. Azkenean batuaz onartu zuten ortografia eredua, ene uste apalean urrutiegi dago ahoskera zabalduenetatik. Adibide bat jartzeko, esate baterako bestaldeko H-a, bai, orokortu eginda batuaz, baina aholkoen artean esaten dute hizkera jasoan ez ahoskatzea gomendatzen dutela, H-a aipatzearen. Eta orduan, ze zentzu dauka H-a idatziz horren beste erabiltzea, gero ez ahoskatzekotan. Eta gogoratu nahi nuke batua dala Europan erromantzea ez dan hizkuntza bakarra, H isila edo mutua daukana. Eta berriro diote H-aren aurka ezeroki gabe, baina ene ustez hizkuntza gutxitu batentzat ez da egokia esate baterako letra hori erabili gero ez ahoskatzekotan alemanez edo ingelesez edo hizkuntza germaniarretan egiten duten bezalaxe. Hori adibide bat aipatzearen H-arena esate baterako. Mila esker. Erabat ados nago zurekin, H-a ez ahoskatzea, gomendatzea gaizkilegoke, baina ez dut uste Euskaltzaindiak inoiz hori aholkatu duenik. Behintzat, euskara batuaren ahoskera zainduaren eremuan, testuinguru horretan, eta pentsatzen dut testuan hala dagoela, eta bestela zuzendu egin beharko da hori,
Esaten zena zen, nik hemen aipatu dudana, ezin zaio inori sartu bere paradigman ez duenik, alegia guk ez dugu asperenik, eta ezin zaigu euskara batuaren izenean ahoska arazi, ezin diegu. Baina, duenari ezin zaio kendu, eta inzuzen ere gogoratzen naiz eztabaidak izan zirela, areago esango dizut. 5 bokal dituzte euskalki gehienek, baina badira ere 6. ere badutenak, eta horren alde egintzen araua, alegia ezin zaio euskara batuaren izenean, ez inori sartu ez duen unitaterik, ez inori kendu baduenik. Beraz, erabat ados. Beraz hor, edo gaizki ulerturen badago, edo harrapatu duzu, guk ikusi ez dugun testuren bat, eta eskertuko genizuke ekartzea, ze hori berehala tris-tras egingo dugu. Bai. Ez da, nik dakidala, ez da inun gomendatzen ez da din ahoska. Ahoskatzen duenak ahoska dezala, mesedez. Beste galderarik, inork? Bien bitartean, animatzen zaeten bitartean, lizentzia hartuko dut Lourdes galdera bat egiteko. Ebaz, Euskara Batuaren ahoskera zaindua, 1988an argitaratu zuen Euskaltzaindiak. Uste duzu nahikoa zabalkunde eta nolabait gelditu dela, iritsi dela, zabaldu dela nahi bezala, garai hartan pentsatu zenuten bezala? Nik uste dut, eta badira hemen, nirekin lan egin zutenak horretantz, nik uste dut zabaldu dela gehiegi alde batetik eta gutxiegi bestetik. Zabaldu dela gehiegi salatu nahi izan dudan bide horretatik, alegia azterketetarako eskatzeko, arau gramatikal bezala hau ongi hau gaizki, ikusmolde horretan, eta gutxiegi horren espiritualegia hau gomendatzen da izkera maila baterako, eta mesedez besteak zaindu, eta mesedez lotu ditzagun besteak, eta horregatik gaude orain gauden kanpaina honetan zudakizun bezala, ahoskera batzordean, eta horregatik da horren interesgarri arau gehiago ematea baino, komunikazio bat eta praktikak egitea benetan honekin gabiltzanon artean. Inork, oharrik, galderarik? Egunon guztioi, H letrari buruz esan dena, baduzu hemen aurrean daukat, ez da zehatza, irakurtzera noa. Letra hau, H, ostuna den iparraldeko euskalkietako hiztunek idatzi bezala ahoskatuko dute hizkera zainduan. Beraz, Lourdesek esan duen bezala, eta irakurri du zehazki, ebaz horretan dagoana, ebaz dakizuen, denok dakigun bezala, 88koa da, eta dagoeneko behar bada orrazkura bat, beharko luke gutxienez orrazkura, gain begirada bat emanez eta aztertuz. Baina, H-ren eztabaidan ere ustez gainditua dago, onartua dago gizartean oroar, gehienetan, izango da oraindikan zalantzak dauzkana, baina hori berriro mahai gainean jartzekotan, joango ginateke gainera urrutiago ahoskerak berak dituen arazo guzietatik aruntzago joango ginake. Bigarrenik, nik uste dut orrazkura horretan, beharrezkoa litzatekeen edo izan litekeen orrazkura horretan, silabaren, hemen aipatu da, zeharka, Lourdesek aipatu du, silabaren garrantzia Euskararen hizkeran, eta hori ez dago, 88ko ebazen, eta hori bai nolabait sartu beharko litzatekela, zeren eta esate baterako, adibide bat besterik ez dago, baina otsoaren atsoa, hori da Leitzako hizketan esaten den izen goiti bat zen hori, otsoaren atsoa. Baina horrelako hitz jokuetan eta horrela, silabaren indarra gainditu egiten zaio hizkia edo letraren arauari. Eta hemen, 88ko ahoskeraren ebaz honetan, etzen silaba behar bezala aztertu. Beraz, bi gauza esan nahi dituen, H-ren arazoa gainditua dago, eta ahoskatua den tokietan ahoskatzeko esaten da zehazki ebaz, 88ko ebaz delako honetan, eta bigarrenik, eta horretaz landa horretaz aparte,
nik esango nuke, 98ko guzti honek, eta hori, zer burutazio bat besterik ez da, edo gogoeta bat egitea, ari geralako ahoskera batzordeko ekitaldi zabal batean, eta hor bai beharko litzatekeela silabaren zalantzarik gabe eragina aztertzea beharrezkoa den orrazkura eta zabalketa horretan bai. Barkatu. Lourdes, zerbait. Eskerrik asko, Patxi. Agindu zen idan gainea galdera zaila egingo zen idala. Bai. Eskertza izut hitza betetzea. Begira, lehen irantzu galdetu didanaren. Bersorik honenak puntu zailekin jartzen dira. Ia, ez dakit oso txukunaterako zaidan. Irantzurekin lehen izandako joan etorri horretako aritik erantzungo dizut. Ados, eta orraztu behar baldin bada, orraztu beharreko dena orraztuko da. Beti ere ulermena ulertzea baldin bada, baina orain berehala, behar bada urrengo ahoskera batzordean bileran kontra ingo diate, baina hain aprobetxatuko du nik dudala zera. Nik uste dut baietz, eta lehendik ere irekita gaude horretara, baina behar dugula, lehen esan duguna, beste dinamika bat, erabiltzaileekin, eta ikusi benetan ondo ulertze hori, ze zuk aipatu dituzunak oso importanteak iruditzen zaizkit, baina beste horiek, alegia nola irakatsi, nola ikasi, zer esaten diogun zaindu, nola hor gorpuztu behar dela, kontua gehiago, beraz, zuk esaten duzuna eta gehiago ere, bai. Alegia, orraztura ez bakarrik honezkero badauden gauzak xeatzen eta bat gehitzen edo, baizik eta behar bada praktikari begira eta gramatika eta hiztegiarekin duen desberdintasunaren ikuspuntutik horrela azaldu gauzak. Eta horretarako oso importantea da guretzat irakasleek eta ikasleek eta dituzten zailtasunetatik eta duten ezagutza eta eskarmentutik ideiak ateratzea eta horrek bai lagunduko duela arauak, araua bera edo arauaren osagarri bat edo ateratzen gehiago begira erabilerari. Eta irantzuka aipatu den aldetik gutxien zabaldu den hori gorpuzteko. Horren espiritua, horren zergatiak. Eskerrik asko. Sentitzen dut, hemen eten behar dugu, bigarren islariari tartea eskaini behar diogu. Orduan, bigarren islaria kanpoti datorkigu, Sevillako Unibertsitatetik. Marieli Cuenca, Sevillako Unibertsitateko irakaslea da, hain zuzen ere ingeles ikasketetan. 30 urte daramatza ingelesaren fonetika eta fonologia irakasten, eta bere ibilbidean toki handia eman dio hain zuzen ahoskeraren irakaskuntzari. Orduan uste dut bete-betean gure gaiarekin bat datorrela hitzaldi hau, eta seguru nago emankorra eta oparoa izango dela bere ekarpena. Hitzaldiaren izenburua da irakats aldaiteke ahoskera eta aldagarritasuna, irakats aldaiteke aldagarritasuna. Arieli, cuando quieras, por favor. Gracias. A ver, bueno. Lo único que para poder cambiar... Ah, que está aquí, vale. Entonces, espérate. ¿Así? Le doy así. Vale. Ups. Bueno, en primer lugar, quiero dar las gracias. Nik eta behin eskerrak eman nahi diot Euskaltzaindiari eta bereziki Miren Lourdes Soñederrari gonbidatu nagoelako jardunaldi hau honetan parte hartzera. Nire hitzaldiaren izenburua da irakats aldaiteke ahoskera. Hemen aurkeztuko ditudan ideiak edo atxarreak oinarritu egiten dira ikerketari eskinetako bibliografiak emandako froga empirikoan. Ingelesaren ahoskeran batez ere bigarren hezkuntza gisa. Baina ziurrenez ideia hauek aplikatu daitezke beste hizkuntza batzuen ahoskeraren ikaskuntzan. Podemos intuir que
intuitu dezakegu erantzuna bai dela, baina beti ere erantzun hau etzen energia izan. Kontutan hartuz, eredu, ikuspegi eta teoria berrien garapena baldintzatu egin duela ze rol eman zaion ahoskerari eta bere irakaskuntzari. Gaur egun zalantzarik ez dago, beraz, esku hartze fonetiko eta fonologikoek duten ondorio onuragarriak ahoskeraren ikaskuntzan. Naiz eta hori horrela izan, badira egile batzuk, barkatu, oraindik ez. Badira egile batzuk, Lord eta Fionda bezala, 2013koak insistitu egiten dutenak, oraindik ere, argitasunik ez dagoela, ahoskerak duen eginkizunean, bigarren hizkuntza baten ikaskuntzan, eta baita ere, nahasketa argia dagoela. Eta horrek eragina duela, bai jatorrizko hizkuntza duten irakasen artean, eta hala ez dutenen artean. Beti ere, hizkuntzen didaktikaren barruan. Gaur egun, gramatikaren edo lexikoaren didaktikan ematen ez dena, horrez dago nahasketa hori. Barkatu? Zergatik axola du ahoskerak? Badira arrazoi batzuk eta hor agertzen dira pantailan, lehenik eta behin ulertzeko eta ulertua izateko. Bigarrenez, azentuak aurreritziak sor ditzake, McDonaldek dioen bezala 2018 urtean, azentuak askotan subkontzienteki aurreritziak sortu daiteke pertsona baten adimen mailaren inguruan, eta bere gaitasunen inguruan, edo sinesgarritasunaren inguruan. Azkenik, ikasleen eskaria izango litzateke, bigarren hizkuntzen ikasleek instrukzioak argibidea jaso nahi dute ahoskeraren inguruan, zuzenketa izan nahi dute. McDonaldek berriro dio, bigarren hizkuntzen ikasleek beren ahoskera beharraina garatu ez duten bitartean, hau da, adigarritasunik ezari lotutako arazoekin dauden arazo guztia saihesteko, hau da, beren ahoskeraren ezaugarri batzuk identifikatu ditzakeen bitartean, bere solaskidekin hitz egiteko orduan arazoak solitatekenak, gutxienez horrek konfiantza emango lieke eta aurrera egiteko bide bat. Ikusten dugun bezala, fonologiak ikusiko dugu lau eginkizunen azpian dagoela. Hau da, sintaksia, morfologia, fonologia, pragmatika eta soziolinguistikoa. Hori guztia da hizkuntzaren bihotza. Hau da, gizakiek hizkuntza prozesatzeko erabiltzen duten ezagutza sistema konplexua da. Sistema horrek hainbat azpidomeinu ditu. Lehen esan dudan bezala sintaksiaren ezagutza, morfologia fonologia, pragmatika eta soziolinguistika. Eginkizun hauek guztiak lotuta daude hizkuntzaren prozesatzearen lan zail horretan. Eta fonologiaren eraginak ikusi dezakegun bezala irudi honetan, ahozko adierazpenarekin eta ulermenarekin lotutako jokabideratik aratago zabaltzen da bezalde batetik fonologia eta bere gauzatze fonetikoak, hau da ahoskera lotuta daude ahozko adierazpenarekin eta ulermenarekin. Beraz, ahoskeraren entrenamendu eta praktikak findu egiten ditu ikasleen ahozko gaitasunak eta horrela hizketa garbitasun bagaratzen laguntzen die eta beren adigarritasuna hobetzen du eta baita ere solaskidekiko alegina minimizatzen du. Baina horrek esan nahi du fonologia lau eginkizun horren oinarrian dagoela, hau da, ahoskera ezin da bereizi hizkuntza jokabidearen beste osagai batzuetatik. Ahoskera beraz garrantzitsua da, ez bakarrik lau trebezia horretarako. Gainera, ikusgai bihurtzen da idazmenean eta ularmenean. Irakurmenean, alegia. Hau da, grafema eta hotsaren artean garrantzi berezia lortzen du ahoskerak, idazkeran eta baita ere irakurmenean. Seguren ez ikusiko zenuten,
Amerikar film gehienetan normalean hitzak letraka emateko lehiaketa bat dagoela. Ni hispanoan ezen aldetik, txorakeri bat iruditzen hori ikusten nuen bakoitzen, olako lehiaketa bat, hau da, hitzak letrak emateko orduan, eta hain pozik jartzen dira batzen duten, nuen ulertzen, baina ingelesa ikasten hasten zerenean, ulertzen hasten zara, zailtasun hori, ere, gardena denean grafia eta soinuen arteko harremana, zailtasunak arkitu nituen, ingelesa ikasi nuenean, eta aurkitzen dudanean hitz ez ezagun bat, eta orduan bai beharrezkoa dudala jakitea nola esaten den letraka. Hor fonologia garrantzia handia hartzen du. Eta benetan, informazioa ematea ikasleari, horrek boterea ematen dio, boteretu egiten du, eta horrela ikaskuntza autonoma bat izango du ikasle horrek. Hemen, naiz eta ahoskerak garrantzia handia izan, arreta gutxi izan du orain dela gutxi arte, eta askotan irakaskuntzaren edo hizkuntzen ikaskuntzaren errauskinetzat jo izan da. Hemen errepaso txiki bat egiten dut ahoskeraren irakuskuntzaren inguruan, batez ere ingelesaren ahoskeran oinarritutakoan. Ni horretan lan egiten dut batik bat, eta hori ezagutzen baitut batik bat. Murphyk eta Bakerrek ingelesaren ahoskeraren irakaskuntzaren historia kontatzen digute azken 150 urtean, eta 4 uholde edo olatu bereizten dituzte. Erregistro historikoan gai errepikakor bat da, 19. mendearen bigarren erdialdearen aurretik, ia ez zure inolako arretari jaso bigarren hezkuntzaren eskoletan. Baina 50. hamarkadaren ondoren, eta hurrengo 30 urtean sortu ziren lehen berritzaileak. Eta aldendu egin ziren jadanik eredu klasikoetatik. Eta aldaketa hori burutu egin zen, nazioarteko elkarte fonetikoak Parisen 1886 eta 1989 egin zuen prestakuntzarekin. 50. hamarkadan, 70. hamarkadan arte bat egiten dute berrikuntzari eskaini zitzaion arreta gutxiarekin. Naiz eta pixkanaka ondituz joan zen. Oinarri ikertzailea oraindik txikia bazen ere, 80ko eta 90ko hamarkadan, bitarteko imitatibo, intuitibo, analitiko, linguistiko eta komunikatiboak sartu ahal izan ziren ahoskeraren irakaskuntza. Egile hauek bat datoz, ingelesaren ahoskeraren irakaskuntzaren etorkizun optimista baten inguruan espekulatuz, horrela diote. Posible dela zerbait egitea, eta gaur egun badago argitalpen aldizkari eta mintegi multzo handi bat gai hau nagusitzat hartzen dutenak. Hau da, bigarren hizkuntzaren fonologiari buruzko ikerketa eta ahoskeraren irakaskuntzari buruzko ikerketa oso bizkor hazten ari da, batez ere ingelesaren arloan. Hemen agertzen dira bibliografiak azpimarratzen dituen faktoreak eta bereziki eragina dutenak ahoskeraren ikaskuntzan. Bibliografiak azpimarratzen du azteko ama hizkuntza eta horrek interferentzia fonetikoaren kontzepturan garamatza. Hau da, lehen hizkuntzaren sistema fonologikoak pertzepziozko iragazki bada beste hizkuntza baten hotsak kategorizatzeko orduan. Identifiko interlinguistikoaren ereduaren arabera, bigarren hezkuntza baten sistema fonetikoaren eskurapenean, badira hainbat akats identifikazio interlinguistikoak sortuta. Eta hori da parekatu edo gaizki asimilatzen direla L bateko, H bateko eta H biko hotsak. Asimilazio hori sortzen da normalean hotsak atzekoak direnean, H bat eta H biko hizkuntzen artean, edo errepresentazio ortografikoa antzekoa direnean. Horregatik beti pentsatu izan dugu hots zailenak izango zirela diferentenak, baina lehenengo momentuan izan daitezke zailagoak,
baina joera handiagoa dutenak fosilizazioan erortzean, horiek dira gehien hurbiltzen direnak. Ze hiztunak konformatu egiten da eta ez du aurrera egiten. Eta orduan, hain zuzen ere, hots antzekoak dira horiek. Antzekoenak. Baina, hala ere, egia da asimilazioa matizatu daiteke bakoitzak dituen gaitasun nengatik, fonetika arloan. Pertsona batzuk oso ondo imitatzen dute. Oso ondo dakite imitatzen. Eta badira beste faktore batzuk bere eragina izango dutenak, ama hizkuntzaz gainera, eta ze gaitasun fonetikoa dituen pertsona batek. Eta horiek dira, bigarren hizkuntzan zenbat esposizio dagoen, hau da, zenbat eta esposizio handiagoa izan, orduan eta hobeto, adinak ere, jarrerak, identitateak, hau da, ze jarrera dugun hizkuntza horrekeko, ze motivazioa dugu, edo ahoskera on bat egiteko, eta baita ere, esan dezaket, nik hainbat hizkuntza ikasi ditudala, eta haien gana lehen da bizi hurbildu nagoena da, ze hots zuen hizkuntza horrek. Beraz, hori izan da lehen kontaktua niretzat, eta normalean hori da bigarren hizkuntza batekin dugun lehen kontaktua, hau da, gustatzen zaigun dola entzuten dugun, ze hots duen. Beraz, nik nahi nuen alik eta gehien hurbildu hots horretara. Nik nahi nuen natibo baten antzera hitz egin, edo soinu berbera, edo antzekoa izan. Eta hori lan kontua da, kezkatzeko kontua da. Eta horrela aukera gehiago ditugu arrakasta lortzeko. Eta azkenik, instrukzio formala, prestakuntza formala ahoskera arloan. Azpimarratu egin du zen, nire ustez, irakaslea funtsezkoa da. Benetan garrantzia handikoa da eta aldaketa handi bat eragin lezake ikasleengan. Zergatik ez da ahoskera irakasten? Hain garrantzitsua baldin bada? Denoi axola zaigu. Garrantzia du denontzat. Eta azterlanek frogatzen dute, froga empirikoek diote, edo zen interbentzio fonetiko-fonologikok, batzutan metodologia oso desberdinak erabilita, baina interbentzio hori, irakaskuntza hori, benetan funtzionatzen duena. Hau da, niri Darcyk esaten zuena, gogoko dut, hau da, zeintzuk dira oztopoak, zer paralizatzen du irakasle bat fonetika ez erakusteko, zergatik erabakitzen du ez irakastea. Arrazoiak denbora gutxi, adibidez, denbora. Eskolak laburrak dira. Bigarrenez, ikasleen ahoskera ez da ebaluatuko. Eta hori horrela baldin bada, ez bada ebaluatuko, ez badu baloratuko, ez irakasleak, ez ikasleak, orduan denbora galtze hutsa da. Hau da, lehen urratsa izango litzateke, garrantzia ematea, diseinu kurrikularrean ahoskerari. Bigarren kategoria bat badago oztopo hoietan, Darcyren arabera, hau da, metodoa. Ez dakit nola irakatsi ahoskera. Irakasleak argi dago, fonetika eta fonologia ezagutzak izan behar dituela bai H baten eta bai H bin, ama hizkuntzan eta bigarren hizkuntzan. Eta gaitasunik eza sentitzen du azaltzeko zein den bere ikasleen ahoskera arazoak. Gosarian komentatu dut nire ikasleetako bat, ingelesa ama hizkuntza gisa hitz egiten ez duena, nire ikasle hau eskolak ematen ari zen ingelesa akademia batean Sevillan, eta nire ikasle horrek esan zidan, ni aurkikuntza bat izan nintzela beretzat, ze ikasle honek ahoskera akastun bat detektatzen zuenean, entzun eta errepikatu egiten zuela, eta ez bat zuen ikasleak hobetzen, utzi egiten zuen ze eskolarekin aurrera jarraitu behar zuen, oski. Eta ikasle honek etzekien zertzen ikasleak gaizki egiten ari zen hori, eta etzekien zer egin behar zuen ikasleak hobetu zezan. Bere jarduna hor dago fonetika, esate baterako.
Fonologia ere askotan aipatu dudana oso garrantzitsua da. Ze gertatzen da esate baterako ingelesean bokal laburrak ezin dira agertu sibilaba ireki batean. Bueno, esaten ari naizen bezala, ingelesa ez da hizkuntza gardena, grafia eta hotsaren arteko harreman horretan, eta gai garenean ere ingelesaren hotsak erreproduzitzeko doitasun handiz, batzutan ikusten dugu hitz bat idatzia eta ez dakigu nola ahoskatzen den. Nik lehenago ez badut entzun, ez dakit nola ahoskatzen den hitz hori ingelesez, intuitu egin behar dut nola ahoskatzen den. Beraz, hori da askotan irakasleek duten arazoa. Eta orduan nik esaten diet, bueno, silaba ireki batean ezin dezu bokalitxi bat eduki. Horregatik, arreta eman nola hitz egiten duen ingelesek, hau da, azentu markatua dutenean, eta espainola hitz egiten dutenean, peril esaten dute. Peril esaten dute. Oso erresa da. Oklusiba eta ka. Hasierako posizioan duenean eta azentua duenean aspiratu egiten da ingelesez. Eta alderantziz gertatzen da. Zergatik esaten du peril. Egiten duelako bukaera. Eta bere ama hizkuntzan ezingo lukeelako bokal labur bat izan, o labur bat izan. Beraz, guk dugun kontsolamendu bakarra ez denok dugula arazoak bigarren hizkuntza bat ikasten dugunean. Entonces, beraz, bigarren oztopoa edo gai, bueno, esaten dute, ni ez naiz hiztun natiboa. Horren irakaslea ez da seguru sentitzen bere jardunean, baina esan dudan bezala, prestakuntzarik eza arlo honetan, eragin izango luke ere irakasle natiboa, ze ez daki ondo feedbacka ematen, ez daki bere ikasleari feedbacka ematen, ez daki ze ari den gaiz egiten eta zer egin behar duen aldatzeko. Baina, beste alde batikan ere pentsatzen da, bueno, ahoskerak ez duela funtzionatzen, fosilizatu egin da, nahiz eta nik aleginak egin, ez zingo dut aldatu nire ikaslearen ahoskera. Aldi kritikoaren hipotesia sortu zenean, 6 urtetik aurrera, ematen du ezinezkoa dela azentu natibo bat lortzea. Baina, egia da, haurrak, murgiltze linguistiko batean egiten balin badute, ez ditu, hor batek ez ditu egin behar, heldu batek egin behar dituen aleginak, baina heldu batek ere murgiltze fase baten balin badago, ez da ezinezkoa ahoskera hobetzea, eta hainbat ezaugarri hobetzea, gatazkatsuak direnean beren ahoskeran. Ez da nik esaten dudala, gainera argitalpenak daude horren inguruan. Beraz, ahoskera baloratu egin behar da irakaslearen arabera. Askotan akatsak folizizatzen dira, eredua txarra delako. Eta hemen gauden gehienok ikasi dugu ingelesa. Cuando lo comento con mis amigos o con otras personas, o sea, a mí me enseñaron comfortable, ¿no? O sea, en vez de comfortable, no tiene nada que ver comfortable. ¿Qué pasa? Que esto es una cadena. Si el profesor, el modelo, no es el correcto, pues todos sus alumnos, y en mi caso, por ejemplo, sería más grave, porque se supone que la mayoría de mis alumnos van a ser docentes, es decir, esa cadena va a continuar. Entonces, hay que ser especialmente cuidadosos y darle la importancia que tiene. Y finalmente, bueno, el foco, ¿no? O sea, el foco es, bueno, lo aprenderán por sí mismos, aprenderán por imitación y además el foco tiene que ver con las prioridades. Es que realmente no sé en qué centrarme, qué aspectos de la pronunciación debo enseñar, ¿no? ¿Qué es lo más importante? Bueno, como he mencionado anteriormente, la investigación sobre fonología de segundas lenguas y la investigación sobre enseñanza de la pronunciación
eta ahoskeraren irakaskuntza oso azkar hartzen ari den eremua da, batez ere ingelesaren irakaskuntzan, baina irakaslek ez dakite oso ondo zer egin, ikerketen emaitzekin, lortu ahal izateko irakaskuntza eraginkorrago bat, beren helburuak lortzeko, eta adigarritasun hori, inteligibilitatea lortzeko. Baina nola aplikatzen dugu hori praktikan? Beraz, soluzioa da ahoskera baloratzea kurrikulumean eta horrela zubi bat sortu ikerketaren artean. Hau da, nola ikasten duten ikasleek bere bigarren hizkuntzako hotsak eta gero praktika. Hau da, ahoskeraren ikaskuntza eta bere eginkizuna ikaskuntzaren bultzatzaile gisa bigarren hizkuntzen ahoskeraren arloan. Zubi honekin bilatzen den helburua da praktikaren eta ikerketaren artean izango litzake lortzea ikerketaren emaitzek ondorio edo inpaktu bat izan dezan ahoskeraren irakaskuntzaren eguneroko praktikan eta alderantziz. Hau da, praktikaren beharrak zuzendu dezatela arlo horretako ikerketa. Eta askok uste dute zubi hori oraindik ez dela existitzen. Eta beti nahiko nahasketa sortzen da ahoskeraren eta bere didaktikaren artean. Beraz, lehenik eta behin definitu beharko genuke zein den helburua ahoskeraren irakaskuntza. Ahoskera natiboa izan behar du edo ahoskera ulergarri bat. Gaur egun bigarren aukera defenditzen da. Hau da, ahoskera inteligible bat, adigarri bat, baina ikasletako askok alik eta ahoskera natiboena bilatzen dute. Eta aukerak ematen zaizkio hala nahi duten ikaslei. Eta kontutan hartuz, oroar, helburua izango litzatekela ahoskera inteligible bat lortzea, gero eta egile gehiago daude, uste dutenek komunikazio globalaren arloan hiztun natiboaren arauak ez direla garrantzitsuak nazioarteko ingeles mailan. Eta hain zuzen ere, ingelesaren aldargarritasunen onargarritasunak kezkatzen dituen horiek, adigarritasuna, inteligibilitatea, arlo paradigmatikoa izan da, eztabaidarako. Gaur egungo joeran arabera uste da, azentuaren presentzia natibok ez diren hiztunen hizketa horretan, ez duela zertan ekarri behar, inteligibilitate horren murrizketa ustezkoa. Batzutan hitz egiten dugu pertsona batzuekin, gure hizkuntzan azentu oso fuertea duten pertsonekin, baina oso ondo ulertzen diogu. Adibidez, nire izeba Ipar-Amerikarra da, oso ondo hitz egiten du, baina 50 urte darama Espainia, baina oraindik ere azentu ikaragarria doka. Baina oso ondo ulertzen zaio, eta beti ulertu izan zaio. Beraz, hain zuzen ere, froga empirikoak egon dira, azentuarentzat eta inteligibilitatearentzat bigarren hizkuntza bateko dimensio independente gisa. Eta egile hauek, Darwin eta Monroe, definitu egiten dute adigarritasuna, ulergarritasuna eta azentua. Adigarritasuna izan diteke zein neurritan hiztun baten mezua ulertzen den. Eta ulergarritasuna izango litzateke ikasle batek duen zailtasunaren pertzepzioa mezu bat ulertzeko, nik ulertu dezaket, baina asko kostatzen zait ulertzea. Hori izango litzateke ulergarritasuna. Eta azentua izango litzateke entzule batek nola bereizten duen hiztun baten azentua konparatuz ama hizkuntzako kidegoak duen azentuarekin. Ondorioz, ahozko adierazpidea ebaluatzeko orduan, egile gehienek diotenaren arabera, ingelesaren irakaskuntzaren barruan, gomendatu egiten diete irakaslei, lortu dezatela beren ikasleen jarduna ahalik eta adigarriena izan dadin, eta gainera
ezaugarri ez natiboak onargarriak izango dira, beti ere ulertu egiten baldin bada ikasleak edo hiztunak esaten duna. Ingelesaren egoera oso berezia da. Ze kalkulatu egiten da, ingelesez egiten diren elkarrekintzen 75% gutxi gorabehera natiboak ez diren hiztunen artean egiten direla. Bihurtu baita hizkuntza globala, lingua franca bat. Eta beraz nazioarteko ingelesaz hitz egiten da gaur nere bai, eta horrek asko aldatzen du panorama. Hortik sortzen dira Jenkins bezalako egileak, eta ezarri egiten dituzte hainbat lehentasun ahoskeran. Baina batez ere oinarritu egiten dira ze ezaugarrik edukiko lukete batez ere eragina adiegarritasunean, batez ere ingelesaren egoera natiboak ez diren hiztunen artean. Hain zuzen ere interakzio handi gehiago dagoelako natiboak ez direnen artean baino. Beraz, galdera batzuk sortzen dira hemen ahoskeraren inguruan. Nola lortu ahoskera eroso eta adigarri eta ulergarri bat. Haueteko galdera batzuk, ez da hor agertzen, baina zerikusiak duten nola galderarekin, nola irakatsi. Hau da, zein da metodorik onena esan dugun bezala, arkitzen dugun oztopoetako bat ahoskera irakasteko orduan da irakasleak ez dakiela nola irakatsi ahoskera. Nola egin diagnostiko egoki bat eta nola txertatu pertzepzioa. Hau da, ez oinarritu ahoskeraren irakuskuntza soilik jardunean, produkzioan, pertzepzioa integratu beharra dago beraz. Beraz, ze metodo, nola egin diagnostiko bat eta pertzepzioa txertatzea. Ez dakit zergatik ez den ateratzen, baina beste galdera batzuk badira, ez da ateratzen. Beste galdera batzuk zerikusiak dute zer erakutsi behar den horrekin, hau da, zer da garrantzitsuena adiegarritasunarentzat, zer da zuzena. Beste galdera batzuek kontuan hartzen dute noiz erakutsi behar den zerbait. Kontutan hartzen dute, diodan bezala, noiz erakutsi zerbait eta nori. Badira beste galdera batzuk, esate baterako. Esatera. Orain bai. Hau da, badira beste galdera batzuk, zer ikusia dutenak honekin. Nola eman feedbacka funtzionatuko duna, eta nola ebaluatzen dugu ikasleen aurrera bidea. Eta azkenik, badira galdera batzuk, funtsezkoak, esate baterako, zergatik erakutsi beharko genuke ahoskera, funtzionatzen du, axola du, zergatik da zaila automatizazioa lortzea. Voy a intentar dar respuesta basándome, como digo, en los resultados, o sea, en la evidencia empírica que aparece en la bibliografía, ¿no? Vamos a intentar dar algunas respuestas. El cómo y qué método, ¿no? Pues aquellos enfoques que tienen un doble foco, ¿no? En forma e intención comunicativa, porque como muy bien decía antes Miren Lourdes, ¿no? O sea, no podemos quedarnos en palabras aisladas o sonidos aislados. O sea, tenemos que conseguir luego que estas actividades estén contextualizadas y en actividades que tengan una intención comunicativa, y para conseguir luego que realmente haya una transferencia de lo que enseñamos o lo que aprende nuestro estudiante en la clase de pronunciación, luego que se transfiera a su producción espontánea. Que no simplemente tenga esos logros en la clase, sino que lo consiga también cuando tenga su producción espontánea, ¿no? Entonces, como aparece ahí, aquellos enfoques con un doble foco en forma e intención comunicativa, automatización y generalización. La automatización es, o sea, hay muchas publicaciones en las que se demuestra que es necesario también la repetición. Daros cuenta que la pronunciación
es también una actividad física, motora. Entonces, es necesaria la repetición. Actividades que favorezcan esa repetición. Pero luego no podemos quedarnos aquí. Tenemos que llegar a la generalización que se consigue pues ya con actividades de tipo comunicativo, ¿no? Entonces, se ha visto que esto favorece la transferencia de la instrucción explícita de la pronunciación a su producción espontánea, ¿no? La producción espontánea de los aprendientes. Hay un estudio de Park del año 2000 en el cual había dos grupos, y el grupo que recibió instrucción centrada tanto en la forma como en el significado registró una mejora mayor que el grupo que recibió únicamente una instrucción centrada en la forma. Los dos mejoraron, pero fue mayor cuando se aplicó este doble foco. Y asimismo, varios estudios de Segalovets ofrecen evidencia empírica de la eficacia de la combinación de actividades dirigidas a la automatización y actividades dirigidas a la generalización para lograr la transferencia de los beneficios de la instrucción a la producción espontánea de los estudiantes. Las actividades que favorecen la automatización, como he dicho, son las que ofrecen suficiente repetición al aprendiente, ejercicios de discriminación auditiva, pares mínimos, pero esta naturaleza descontextualizada de las actividades no favorece la generalización, de ahí que deban combinarse con actividades más contextualizadas y comunicativas. Pero, según Darcy, en una publicación del 2008, la receta, la clave, siempre va a ser para lograr esa transferencia es la integración de la práctica de la pronunciación en las otras áreas o destrezas. Y en cada lección habría que incluir la enseñanza de la pronunciación. Por ejemplo, en inglés, ¿no? Pues si estamos enseñando algunos sufijos que forman palabras, pues es que algunos sufijos en inglés tienen un papel determinante en la posición del acento. En inglés, el inglés es una lengua de acento variable y aunque hay ciertas regularidades, pero no siempre es fácil saber, al menos para mis estudiantes no lo es, dónde va el acento en inglés. Y esto es muy importante porque realmente el sonido más frecuente que hay en inglés, que es la schwa, que es un sonido que yo no tengo en mi lengua materna, es el sonido más frecuente en inglés, con la particularidad que solo aparece en sílaba inacentuada. Es la vocal, por ejemplo, la vocal final en teacher, ¿no? Driver, o la vocal en la sílaba inicial en about. Entonces, no tenemos ese sonido, pero yo puedo ayudar porque, claro, en este caso es ¿cuándo? ¿No? ¿Aquí qué vocal va? ¿No? Entonces, yo les digo a mis estudiantes, ¿es una sílaba acentuada o inacentuada cuando me pronuncian algo? Si la sílaba está acentuada, o sea, no puede haber una schwa. Y si está inacentuada, no puede haber una vocal. O sea, es muy probable, hay un número muy importante de posibilidades de que haya una schwa en esa sílaba. Entonces, les ayuda. Y luego, por otro lado, ese sonido no lo tenemos, pero yo le digo, es una vocal que la lengua está relajada, digo, los labios están neutralmente abiertos, y entonces, about. Digo, compararlo con a, como en cat, ¿no? Que los labios están extendidos. O como en car, la boca está muy abierta. Entonces, todo lo que es visual va a ayudar mucho a nuestros estudiantes, pero a veces tenemos que dar otro tipo de información. Y esto realmente es darle poder al estudiante, al aprendiente. O al menos yo lo he vivido así. Entonces, es importante integrar la pronunciación. Hizkuntza guztietan, eskola guztietan ahoskera txertatzea. Sha, sufijo adibidez, transformation,
pronunciation, articulation. Kasu horietan aurreko silaba tonikoa ez izan da ere, azentua eramango du aurreko silabak. Horre guztiak lagundu egiten die ikaslei ahoskeran. Gaur egun, azterlan batzuk egiten ari dira, baina Juliak asko hobeto hitz egingo digu hortaz, xehetasun gehiagorekin ez dut hori aipatuko. Baina egia da garrantzia eskaintzen hasi zaiola arnasteari. Ikasleekin adibidez asko insistitzen dut alderdi fisikoan. Orduan, hasten gara pixka bat arnas hartuz, hartu eta bota. Haizea dabil, haizea mugitzen da, haizea hartu eta botatzen dut, baina ez dago hotsik. Eta gero pixkanaka irakasten dugu t, ingleseko t hori. Zer daukagu t, espainoleko t hori daukagu, eta osoikoa izaten da ikasleen artean entzutea ti, ahoskera ti. Erabili beharrean. Nik esaten dionean ikasle hori esaten dionean alveoloak ukitu behar dituzu, eta noski hori ere azaldu egin behar da, batzuk ez dakiten non dauden alveoloak, nahiz eta bigarren kurtsoan egon, bigarren ikasturtean egon, baina garrantzitsua da izatea, hortzak ukitzen ditu bai ala ez, ukitzen baldin baditu etzara ondo ari. Gero nola ez, ikasleak bakarka praktikatu beharko du, lan bat egin beharko du, norbanakoarena da lan hori. Nire kasuan ikastaro teoriko deskribatzailea da, eta ni saiatzen naiz aliketa praktikoena izatea, alegia baliagarria izan dadin ikasleentzat, baina berriz esango dut, eskola ez da nahikoa eta beraiek beren kabuz praktikatzen jarraitu beharko dut. Eta ohitura artikulatibo batzuk txertatu behar dira. Transkripzio fonetikoak ere egiten ditugu. Eta nik esaten diet, nik ez dut ezer buruz ikastea nahi logika ulertu gabe. Transkripzio alofoniko bat egiten dudanean eta alofonoak ematen ditudanean, zenbait xehetasun eskaintzen ditut ikus dezaten nola ahoskatu behar diren hotsoiek. Baina esaten dudanean t hori tine agertzen dana edo trine agertzen danea, retracted izango litzatekela esaten dudanean, zer esaten ari nahi zor? Probatu nahi duzu ez, saiatu nahi duzuen try eta tie. Ez dakit saiatu nahi duzuen hori ahoskatzen. Nik uste dute hori sentitu egin behar da. Tie eta try. Bai, mingaina atzera joaten da. Retracted dela esaten dugunean atzera egiten duela, hori esaten ari gara. Artikulazio organoak kokatzeko moduan oso azkarra hitz egiten dugu, eta beti aurreratu nahi abiltzen gara jakiteko gero zer datorren, eta orduan artikulazio puntuak aldatzen eta egokitzen joaten gara. Eta nik beti insistitzen diet hori sentitu behar dutela. Artikulazioa horrela ulertzen dela, sentituz alofonoak ingelesez gehienak modu automatikoan gertatzen dira, eta, hor, suertea daukate, esterik gabe gustatzen zait ulertzea, zer esan nahi duen, eta esperimentatzea, baina beste kasu batzuetan, aldea dago, automatikoki sortzen diren batzuetan, eta bestelakoetan, aspirazioa adibidez. Asperendunak diren horiek. Zer moduz noa denboraz? Konforme. Gidoi aldatu dut. Espero dute zuen intereseko izatea. Esan nahi dudana da, ezberdin du behar dugula zer den garrantzitsua, zein den lehentasuna eta zein ez den. Asperendunak egiteko edo ahoskatzeko, zerbait egin behar dute, alegia eskua aurrean jarri behar dute, eta espainolez bezala esaten baldin badut pain, pixkat esageratzen ari naiz, hasieran, ikusiko duzu, paper bat jartzen badi bote aurrean, hasieran mugitu egingo dela hori.
pain esaten baldin badut, askoz ingelesago emango du pain besterik gabe esaten baldin badut. Baino, beraz, hemen ikasleen atentziora jo behar dugu, alegia, arreta gure ganatu behar dugu. Ikus dezaten, zergatik ari diren gaizki eta zer egin behar duten hori ondo egiteko. Azkar pasatuko naiz. Arrenki batzutatik. Ikustea nahi dut, inglesaren kasuan, baina ziurrenik euskararen kasuan ere bai, badirela zenbait baliabide teknologikoak irakaskuntzaren bakarkako lan hori posible egingo dutenak. Nik hau asko erabiltzen dut. Irudi honetan daukazuena. Iowako unibertsitatekoa da, eta animazio bat dakar. Bisuala da beraz. Eta hori erraz ikusten da. Ikasleak erraz ikusiko du. Baina zenbaitetan zaila izaten da ulertaraztea hor barruan zer gertatzen ari den, hau barruan zer gertatzen ari den. Eta horretarako, aldeara gutxi nahi baldin badiete, share eta chair artean ze alde dagoen, naiz eta nik azaldu sharen kasuan ez dala paladarra ukitzen ari, baina sharen baietz, ulertuko dute edo ez, baina horregatik da ingarrantzitsua fonetika, lagunduko digulako joera edo ohitura artikulatiboak aldatzen. Hemen, entzuteaz gain, ikusi ere egiten dute, bideo labur batean ikusten dute, hor pertsona bat ageri da hizketan, eta bar. Chan daukagu hemen, Marcia Chan, eta berak esaten du ahoaren atletak garela, eta orduan beroketa, ariketa asko egiten ditu, ahoskera eskolasi aurretik erabiltzeko, ze hemen alderdi kognitibo bakarrik ez da garrantzitsua, baita motorea ere, eta biak landu behar ditugu. Esan bezala gidoia aldatu egin dut, baina aipatu nahi nizueke bukatzeko pertzepzioari begira baliabide asko dauzkagu gure ikaslei irakasteko eta aldaera ezberdinak erakusteko. Baina pertzepziorako ona da eredu bat izatea, hori aukeratu beharra daukagu, bukatzera noa. Nire kasuan, Received Pronunciation izeneko eredua aukeratu dut, beste batek aukeratuko luke adibidez General American English, baina nik beti ikaslei esaten didana da, bata ez dela bestea baino hobea, baina bai erreferentzia bat, erreferente bat eduki behar dela, gero errazagoa delako azaltzea, zergatik batzuk esaten duten better eta ez better beste batzuk bezala. Mila esker entzuteagatik. Me he dejado más de la... Bai, erdia baino gehiago utzi dut, baina karo, hasi naiz hizketan eta hemen geratuko naiz. Baldin badaukazue edo oharrik kafe hartzeko tartea dugu orain, baina galdera bat egiteko hastia badago. Inork zer galdetu nahiko luke? Es que no me... Sí, el micro, no, es que no lo oigo. Quisiera hacerte una pregunta concreta. Galdera zehaz bat egin nahi dizut. Hiztegi zehaz bati buruz. Ingeleseko hiztegia laruz, ingeles, espainera hiztegia. Haundia da, eta hori xerosi nuen. Hizkuntza ikasteko, argi dago gauza asko direla garrantzitsuak, ahoskera, entzutea, hitz egitea. Hor badira, hiztegi horretan badira taula fonetiko batzuk. Niri ez zait interesatzen ze ikaslerek
zerekin lan egiten duzun zu, baina nik adibidez berandu ikasi nuen ingelesa. Ze valorazio ingo zenuke taula horiek ezagutzen baldin badituzu? Ezagutzen dituzu taula horiek? Nik ez dute hiztegi hori erabiltzen. Gaur egun online aurkitzen ditugunak erabiltzen ditugu, ze oso azkar jasotzen zu informazio eta gainera transkripzio fonetikoa ere ematen dizute eta audioa ere ematen dizute. Ikaslei bai esaten diet, ze, bueno, transkripzio fonetikoa, zeinu fonetikoak ezagutzeak laguntzen dizu gero entzuten ari zaren hori interpretatzen. Baina ez dago arazorik. Bai, barkatu, etetea. Ez da hori arazoa. Ekonomiak badauka zerikusia hemen. Nik beste batzuk begiratu ditut eta hor erkaketan zentratzen da, ez gaztelaniarekin erkatzen da, ez ba honek antza dauka espainerakoarekin. Ez, Larusen kasuan zeinu fonetikoetara jotzen da, zein da valorazioa? Nik erabiliko nuke transkripzio fonetikoa eskaintzen didan hiztegi bat. Kasu batzuetan, emango dizute transkripzioa ingelesez, baina ingeles britanikoan, Britaniarrean eta baita Amerikarrean ere. Eta, bueno, hie dira bi aldera nagusiak eta ziur nago. Esan dizutudan bezala, nik ez dut erabiltzen, baina ziur nago hiztegi on bat izango dela. Mila esker, Marieli. Tuko nizueke 12 gutxian berriz hemen izatea. Mila esker. Kafea hor daukazue, eskerretara. No quitaron ni la... Gracias.
Nik uste dut honi gabe egin gotera, ez dakit. Erabili emakumean. Ez du lasai. Bai, ez dakit hori da egiten. Baina horindik ez. Egunon. Ondoren Julia Marinek ahoskera arloan egin gogoeta lan eta ikasitakoak aurkeztuko digu. Antzerki itzultzaile, komunikazio tekniketan irakasle, Juliak urte askoan egin du hitza antzerkira egokitzen. Kontatzen du nola 1985 Mefisto montatu behartzela eta deitu ziotela testua euskeratua egon arren artistak ez zutelako ahoskatzerik egiten ahal. Orduntzetik, 10 lanetan parte hartu du, eta hastapenean espatzen baloratzen euskarazko ahoskatzearen garrantzia, gaur egun hori bera lantzeko deitzen dute. Eta segitzen du pentsatzen prosodia gurean oraindik zientzia fikzioa dela, baina horren premia badugula. Euskara Batuan nola kantatu? Ez bakarri hitz jarri. Nola entonatu behar da? Bestalde, konbentzitua da, batuera euskalkiekin aberastu behar dela. Ahatik ohartarazten digu, batuera ikasteko badagoela hainbat bide, baina oso gutxi hizkerak ikasteko. Eta hor, badugula mamira iristeko arazo bat. Eta zeharkako hitz hauekin, zuzenezkoekin ustin zaituztet. Egunon guztioi. Nire gaia nola ikasi euskerak. Zertan hasi baino lehenago euskaltzaindia zoriondu nahi nuke, gai honen inguruan jardunaldi hau antolatu duelako. Komunikabide arloetako profesional eta ez profesional asko gabiltza egunerokoan testu idatzien gainean ereikitako ahozko jardunak egiten eta egia esateko nahiko galduta ibiltzen gara guztiok, irizpide argiri gabe eta aldeguna egiten dugu. Leno Andresek matraka hitza aipatu du, nik eskertuko nuke urrengo mende osoan sekulako matraka emango balu euskaltzaindiak ahoskera kontuen inguruan. Honek balioko du gure artean gogoeta egiteko eta trukatzeko gure esperientziak, aukera gutxi izaten dugu horretarako, oso bakarkako lana da gurea, eta orduan, hori, beroa ere ez, berotasuna ematen digu horrela elkarri ikustiak eta gai hauen inguruan hitz egiteak, eta ez da gutxi. Bestetik eskerrona agertu nahi diot euskaltzaindiari ni jardunaldi honetan parte hartzera gonbidatzeagatik. Horrek esan nahi duelako, sinisten duela bete-betean antzerkiak baduela zer esana eta zer remana ahoskera kontuetan, eta hori oso pozgarria da. Gaian sartutanik 25 bat urte daramatzat gai hau jorratzen, eta hitzaldi hau baliatu nahiko nuke pixkatzuei erakusteko modu praktiko batean, ze marko teorikoa aurreko bi izlariek uste dut oso ondo jarri digutela,
Modu praktikoan saiatuko naiz erakusten, gai hau irakatsi, ikasi eta gozatzeko modukoa dela. Jasonek esan duen bezala nire lehendabiziko esperientzia antzerkian 1985 izan zen, Mephisto Klaus Mann autorearen novelan oinarritutako Mephisto obra izan zen, eta berak esan duen bezala, itzulpena egina zegoen, taldea bildu zen lehendabiziko irakurraldia egiteko mailaren inguruan, eta aktoreak testua irakurtzen hasi eta ezin esan. Eta orduan proposatu zidaten, ia montajean parte hartuko nuen, eta bi zeregin euskan batetik testua berridatzi, esateko moduan berridatzi, eta gero aktoreekin lan egin interpretazioa, testu interpretazioan, ez? Ni artean nenbilen eskolak ematen, euskaltegi batean, eta banuen itzulpegintza ikasten ari nintzen Martuteneko itzultzaile eskolan, eta banuen sentiberatasuna hola testu idatziekiko eta hola, baina sekula antzerkian oso zalean nintzen, baina sekula esperientziarik izan gabekoa, artean. Orduan, baiezkoa eman nuen, erronkak maite ditu dalako, eta han topo egin nuen 20 aktore zeuden, oso obra mardula eta testu gordineko obra bada, erregistro formalekoa, eta orduan 20 aktore eta maila guztietakoak eta euskalki guztietakoak. Eta tartean, baziren erabat erdaldunak, erdi euskaldun berriak, baziren, euskalkian ondo moldatzen zirenak, baina euskara batuan sekulalanik egin gabekoak, baziren bizitza osoa ikastolan ikasten eman da gero, euskara batuan aritzeko sekulako euskeran, hori da, sekulako arazoak zituztenak, ez? Eta tartean, bazen aktore bat, Paristik etorria, Joara izenekoa, eta haren kontua etzegiela euskera, haren kontua zen, etzegiela euskera existitzen zanik ere. Eta berak egin behar zituen bi eszena oso gaztelaniaz eta euskeraz. Orduan, imaginatuko duzuen bezala, niretzeko sekulako erronka izan zen hura, ez? Metodori gabe, aritu nintzen, oski, itxu-itxuan, modu intuitibo batean, eta gero konturatu naiz gaurko gauza teorikoak eta entzun ditudanean hori dela lehendabiziko pausua dela euskara ikasteko, eta dela imitazioz, ez? Hola jardun genuen, ez? Imitazio hutxea, baina konturatu nintzen imitazioak muga handia zituela, eta montaje hortan, horrela juntzen da ondo, ez? Baina beste huelta bat eman behar zitzaiola horri. Orduan geroztik, gustu hartu nion, eta, deitu iten zidaten, ez? Eta 40 gora antzeslanetan parte hartu dut, eta antzeslan horietan, antzerkian normalean egiten da, itzultzaileak edo idazleak etxeko epelean egiten du bere bertsilloa, jakin gabe oso ondo, pertsonaiak nolakoak izango diren, eszenak nola montatuko diren, intentzio ze ikuspuntu emango zaien, eta orduan etxean ari zarenean ordenagailu aurrean, hartzen dituzu erabaki batzuk, baina gero hori da bakarkako lana, eta gero lan hori konpartitu behar duzu talde batekin. Eta taldean daude, zuzendaria, daude aktoreak, teknikariak gero, ez? Eta orduan, nik ikusi nuen, hori eta antzerkian normalean egiten da, obra idazten duzu, itzulpena egiten duzu, euskerazko bertsilloa idazten duzu, eta gehienez ere egiten da irakurraldi bat, mahai baten inguruan, aktore guztiak eta zuzendaria bertan direla, eta hor, ez dakit, batzutan aktorea hasi hizketan eta ezin duelako, ez diolako balio berak irudikatzen duen emozioa jartzeko edo konturatzen zara aldaketa batzuk egin behar direla testuan. Orduan, irakurraldi hori aprobetxatzen da
aldaketa horiek egiteko, hori da itun moduko bat, aktorea joaten da etxera testu horrekin, eta hori da Jangoikoaren hitza. Eta orduan urrengo entsaio egunerako buruz ikasita ekarri behar du. Orduan gero, obra montatzen ari dela ze gertatzen da. Zaintzen direla estetikarekin zerikusia duten alde guztiak, edo interpretazioarekin, emozioak direla, gero argiak, estena mugimendu guztiak, eta orduan hori dana agentziak, hori dana dijoa azten, eta hitza gelditzen da korse bat bezala. Lehendabiziko egunean bezala aldaketarik egin ezin da, eta orduan hor sekulako arazoak izaten ditugu, ze batzutan keinuarekin, mugimenduarekin, emozioarekin ari zara gauza bat esaten, eta hitzarekin ari zara beste kontrako gauza bat esaten. Orduan, nik proposatu izan dudana deitu izan didatenean, batzutan deitu izan didate bakarrik itzulpena egiteko, baina beti esaten diet, bai, baina eske hori bertsillo bada, nik taldean parte hartu nahi dut. Eta zaindu testua prozesu osoan. Eszenan gauzak azten di joazen neurrian, aukera eman testuari ere egokitzeko, ez? Eta aktoreari erresteko lan hori. Ez da dini izan gorputzarekin, hor disoziazio bat atorki aktoreari. Gorputzak eskatzen dio gauza bat eta hoak beste bat. Eta interpretazioa oso zurruna izaten da modu horretara. Orduan, itzultzaile bezala eta taularatzea prozesu osoan ibiltzen naiz testua berridatzi eta gero zuzendari laguntzaile, eta hori da, testuari segimendua, lehendabizikoa da itzultzaile bakarkako lana, baina gero montajean parte hartzen dudanean, testuari segimendua egiten diot, eta gero testu interpretazioa. Aktorekin batera lan egin, euskera naturala, azkenean helburua da naturaltasuna eta sinesgarritasuna lortzea taula gainean, ez? Eta hori da. Bueno, antzezlanei inguruan ikusten nahikoa dela. Gero, 2001 deitu zidaten Donostiako arte eszenikoen tailerretik, jakinda ze lan egiten ari nintzen antzerkian daula, eta eskatu zidaten ia interpretazioa euskeraz gaia emango nuen aktore gaia formatzeko, gero antzerkian ibiltzeko, ez? Baiezkoa eman nuen, baina dana neukan egiteko. Eta orduan hori niretzako izan da sekulako laborategia. Ze hor bai konturatu naiz imitazioa oso motz gelditzen dela. Eta orduan egin behar nuela asmatu teoria moduko bat edo, ni berez ez naiz bat ere teoria zalea, iruditzen zait praktikatik emaitza hobiak lortzen direla, ez? Baina bai egin behar nuela artikulatu zerbait, gero benetako antzezlanetan ez talako egoten pertsona bat hori zaintzeko. Eta orduan iruditzen zitzaidan aktore gaiari eman behar zitzaizkiola tresnak, bera jakiteko, gero eszenan dagoenean, zer komeni dan, ez? Informalean komeni dan, formalean komeni dan, letra jatea komeni dan, formatu behar dela jendea. Eta gero haiek ikusiko dute, eta nik uste dut profesionalak direla, eta lan tresna batzuk ematea zen kontua, ez da? Eta orduan horren emaitza da esatearen ederra izeneko auskera metodo bat, eta hori da. Eta orduan, metodo honekin, metodo hau aplikatu dut, bai antzezlanetan, aktorekin lan egiteko, eta baita ere gero bikoiztailekin, politikariekin, irakasle jendearekin, komunikazioaren arlo askotan ibili naiz metodo hau irakasten eta esperimentatzen. Orduan, lehendabiziko urratsa da ikasi ahots gora irakurtzen. Eta ematen dut ontakeria badala, ez? Hori eskolan askotan esaten ziguten, irakurri ahots gora, baina inork ez zigun
irizpiderik ematen hori nola egin behartzen, edo ondo egiten genuen, edo ez, askotan irakurtzen genuen ulertu gabe ere zer esaten ari ginen, ez? Sekulako velozidade hartzen genuen, alik eta lasterren bukatzeko, ez? Nik uste denok izan dugula, ez? Esperientzia hori. Eta orduan hor ikusten dut bi zati daudela. Batetik dagoela doinua eta bestetik dagoela mezua. Eta konparatu daitekela testu interpretazioa abestien interpretazioarekin. Zuk abesti bat, kantari batek abesti bat interpretatu behar baldin badu, ez da hasten lehendabiziko momentutik emozioen eta inguruan lanian. Lehendabiziko lana da, nota bakoitza, bere tokian jartzea, melodia bat sortzea, lerro hori dantzan jartzea, ez? Eta testuarekin gauza bera gertatzen da. Niretzat testua da partitura huts bat. Eta aurrena da, testu horrek nola kantatzen duen, ez? Hori argitu pixka bat. Ez dakit, komunikazio unitateak nola bildu, ze bestela hitzak leno ere baten batek aipatu du Lurdesek uste dut, hitzak bakarka, ez banan-banan hartzeko batez ere hizkuntza ezagutzen ez dutenak, eta ez? Eta euskaltegietan adibidez hori gertatzen da, ez? Irakasten dizkilegu hitzak normalean paperetik ikasten dituzte, baina gero hori kantatzen noiz ikasi behar dute hori. Kalean, seguruenik hor Euskaldun berri hori gertatzen zaie, hitzak ematen dizkilegu, baina gero kantatzeko orduan gaztelaniaren doinua hartzen dute, hori dalako, haientzako ezaguna dana, ezta? Orduan hori, gero gerta daiteke, lehen dituzu, antolatu dezu lerroa, bakizu unitateak nola dauden eratuta, isiluneak garbi dauzkazu, apoioa dauzkazu, bakizu hitzklabeak non dauden, pisu komunikatiboa nora dijoan, hori dana hitzartuta dago, baino, gerta daiteke oso ondo kantatzea, paperean dauden hitz horiek, baina piperrik ez ulertzea zer esaten ari zaren. Bai, ez da? Eta orduan gero mezuarekin lan egin behar da. Ondo ulertu zer esaten ari zaren, aztertu ideien arteko hierarkia, ez? Pisua nun dagoen testuan, ez? Hasiko zaren goiti gora bera, garrantzia nola banatu hitzen artean. Mezua ulertu gabe, eta askotan gertatzen zait, irratia albistegiak eta entzuten ari naizela, ez? Alakoa baila hartzen du kazetariak, esatariak, ez? Baina ulertzen ari da bea. Bea, ez? Eta gero, hori etxean gainera bakarrik pertsona ikusten dezunean, igual badauzkazu zera gehiago, ez? Ulertzeko, pista gehiago edo, arrasto gehiago, baina belarriti bakarri sartzen zaizunean, ez baizuzu ulertzen, publikoak ez du ulertuko, hori horrela da. Orduan lan bat egin behar da testuarekin ere. Eta testua okupatu, ez? Azkenean, lehendabiziko ahots gorako irakurketarekin, niretzat da, hitzaki hutsa testua kantatzen ikasteko, eta hori aurrena da dantza, baina gero dantza horretan, lerroa dantzan dabilen bitartian, mezuarekin bat egin, ez? Hori ahots gora irakurtzearen inguruan. Gero, bestelako ikastaroetan adibidez, antzerkiarekin zerikusirik ez daukaten esatariekin lan egiten dudanean, edo politikari batekin adibidez, ez? Politikariak hartu du, edo bere laguntzaileak, edo diskurtsoa idazten dionak, hartu du sekulako lana diskurtso hori idazten, hitzak polit jartzen, ideien sakontasunari erreparatzen eta bar. Eta gero, ezpada kantatzen, fase horretan ezpada batere lanik egiten, sekulako pena da, sekulako lana egin duzu, eta gero hori ez da iristen. Ez pasaizu gesten gorputzera, ezinezkoa da, buruti bakarrik ezin daiteke hitz egin. Baina hori da, komunikazio alorretako esatariekin eta normalean hor gelditzen gara.
ahots gorako irakurketa horretan, ez? Zegero ja, taularatzea datorrenean, taularatzea beti lotzen dugu antzerkiarekin, baina hau ere taularatzea da. Eta nire diskurtso honetan ez dago pasilloa bai badago, baina implikazio emozional handirik ez dago. Gorputzarekin ere, bakarrik nire kezka izan behar du, gorputza implikatuta egotea, baina zuzendariak ez dit esan, hemendikan horra joan behar dudala ez dakiz zeren bila eta gero gurutzatu behar naizela beste aktore batekin, ze hor partitura badago mugimenduetan ere, antzokien. Orduan, testu altxatze horretan, ikusi egin behar da, ze arlotako profesionala den, eta nun gelditu, ez? Baina aktorekin, eta horregatik esaten dizuen, niretzako sekulako laborategia izan dela, ze antzerkiak eskatzen dizu, azken muturrera eramatea lan hau, ez? Orduan, taularatze horretan, lehen esan dizuen normalean, bigarren irakurraldian, lehendabiziko irakurraldia egin, eta bigarren entsaio egunerako aktoreari esaten zaiola buruz ikasita ekartzeko testua. Eta ni probatu dudana da, lehendabiziko parte horri garrantzia ematen baldin bazaio, testua berez ikasten dela. Errepikatzearen poderio, hau da, geruzaz geruza egin beharreko lan bada, eta lehendabizikoan begiratzen diozu bakarri doinuari, gero mezuari, eta da errepikatu hori ere atera da zuen hitz egin dituztu zeatu dezuen itzaldietan, ez? Eta orduan hori, behar besteko garrantzia ematen baldin bazaio lehendabiziko puntuari testua berez ikasten du aktoreak. Buruan grabatuta gelditzen zaio. Itzali da? Ez. Taularatzean, egin behar da implikatu gorputza. Implikatu behar dezu emozioen aldetik, implikatu behar dezu gorputzaren aldetik, eta oso importantea, buruan ze irudi dauzkazun. Ze hizketan ari garenean beti irudi batzuen gainean ari gara eraikitzen gure diskurtsoa. Eta gero askotan buruz ikasita daukagunean testua ez bada lan hori egiten, da kontrako bidea egitea, ez? Modu naturalean egiten duguna, da deszifratu, eta eraiki justu artifizialtasunetik sinesgarritasunera juteko, ez? Orduan, taularatzean oinarritzat hartzen dugu testuaren partitura, esan dezagun, baina hori gero uztartu beharra dago mugimenduen partiturarekin, emozioen partiturarekin eta irudien partiturarekin. Eta danak premiazkoak dira. Ordena horretan, aurrena testua eta gero emozioak horrela. Lehendabiziko bui urratxoietan euskara batuan lan egiten dugu, baina gero hirugarren puntuan pertsonaiak taularatzearen ondorioz eta ja mugimendu guztia daudenean, pertsonaiak hasten direnean haragitzen, hor iristen da momentu bat testuak berak eta aktoreak berak ikusten diozu, ez dezu, batua, igual egin beharra daukalako, ez barruan dauka, ez dakit, kontraesan bat, pertsonaiak, eta igual iten baldin badu zati batean, batuan eta hurrengoan euskalkian, igual kontraesan horiek eta bizitzeko askoz ere, bale, bueno, importantena esan dut, jarriko ditut adibide batzuk ekarri izkizuet, bideo batzuk. Lehendabizikoa da audio bat, ikasle argentinar batena, adibide guztia dira Donostiako arte eszenikoen tailerrekoak, eta hau da argentinarra, beste bat, euskara existitzen zenik ere txekiena, etorri zen Espainiara arte eszenikoak ikasteko asmotan, eta Donostian erori zen, Donostiako arte eszenikoen tailerrean, eta zer eta euskeraz lan egin behar zuela. Baina nik lehendabiziko eskola egunean esaten diet testu bat eman, eta esaten diet prestatzeko eta grabatu iten ditugu. Eta hau da grabazioa. Audioa. Antonio, nekazaria, gaztetan txirrindulari bezala ibili eta hainbat zari
irabazitakoa eta 30 urte inguru zituenean nerbioek burua jaso, berak esaten zuen bezala, eta hizketan etengabe aritzeko joera hartu zuena. Aldian behin norbaitek emandako izpideari lotu eta orduak pasatzen zituen isildu gabe. Zoriontsu edo erdi zoriontsu bizi izan zen harik eta bere zenitartekoek herriko sendagilearen gomendioz. Elektroxokez baliatzen zen tratamendu psikiatrikoa pasarazi zioten hitzak banan-banan, ez du ezer ulertzen, azentuak, hiatoak, ordenetik, ez? Eta leheno, entzun dugu, ez, gauza konkretuak bilatu behar ditugula irakaskuntzarako, eta hortik hartzen ditut nik, ez? Ze kontatu horri, ez? Orain ikusiko dugun bideoa da ikasle bera, bigarren mailan, 3 ikasturte dira. Hau bideoa da. Gurasoek ateitzi bezain pronto, Mikelek liburua bloka eta arkatza baztertu zituen, eta arloiari begira jarri zen. Halako batean, 7:10 zirela, kris-kras, soinu bat entzun zuen. Mikel, ikaratuta, gortinaren atzetik ezkutatu zen. Bere belaunak dingilindangalan bata bestearen kontra zebiltzan. Kris, berriro soinu hura. Lapurrak etxean ote? Mikelek ez zekien zer egin. Edo hor jarraitu, edo bere plana bertan bera utzi, eta tximista bezain azkar kalera atera. Kukuaren misterioa argitu gabe utziaz. Baina alde batetik, beldurrarengatik mugitu ezinek zegoelako. Eta beste aldetik, bere jakin-mina oso handia zelako, hor, kortinaren atzetik geratzea erabaki zuen. Kris, berriro ere soinu hori entzun zen. Eta bapatean, erloioaren atea ireki zen. Eta Mikelen begi biztan, egurrezko kuku ateratzen hasi zen. Hori da, irakatsi daiteke, ez? Eta nire asmoa ez da euskara irakastea. Guk gurea da itxura egitea estenatoki gainean. Hori gaur egun aktore askori gertatzen zaio, ez? Hollywoodera joan behar dutela edo, ez? Eta coachekin lan egiten dute, ez? Euskaraz ere gauza bera da. Berak ez zuen euskara ikasi, gainera bigarren ikasturtea, lehendabiziko 2 ikasturteak Donostian egin zituen, baina gero Bartzelonara juntzen. Eta zer eta Bartzelonan zela, telefonoz deitu zidan, casting bat zegoela publizitatea egiteko euskaraz, eta izena mantzuela. Eta egin genuen prestatu telefonoz, eta gero ja ez dakit hartu zuten edo ez, baina behintzat beldurrak kendu zion eta ikasi zuen nola egin, ez? Eta, ja, denbora, bai? Zergatik? Esperientzia interesgarria ezagutarazteagatik, eta orain galderen txanda. Aurreko emaztekiari eskarrak eman nizkiot, egoera praktiko bat jarri denean, aldan ondona, aldan zelzena, bai hemen da gai ondoren, argitu dialako. Zuri ere,
Beste egoera praktiko bat jarri nahi zuke. A ber, ulergarritasunari ni importantzia handia ematen diot, ulergarritasuna. Gauza bat da... Publikoaren aldetik edo aktorearen aldetik? Publikoaren aldetik. Oso importantea da, persona bat, nuna estaten da, sinesgarritasuna eukitzea. Jarriko egoera bat. Altzoko erraldoiaren handia pelikula, hor erabiltzen den dialogo mota. Gipuzkera, Tolosaldeko, euskera. Eta bestetikan, herri txiki handin, Pagadi eta Zoiz Gurutxaga iten duten euskera. Nik askoz ere ulergarriagoa ikusten dut herri txiki handin, hor oiek, bi tipo oiek, tipo honak, noski, ibiltzen duten euskera. Nik altzoko handi horren bere anaia batek Joakin nire zatokaioa denari, esaten dionean, handia bestin tontu baiz, nik egia esan, enitzen iristen, ia ulertzera hori. Eta esaterako, azparne herri txika handien agizten den herri hor, intzuten nian, baita ere ondala urte pariatu hori intzuten, ara azaldu eta hango berri eman. Hango bizilaguna zehona teiatuan errepazen izan urrutira, ez bakarri estostean izan Pagadiri eta Zoizi bezikan, berari ere, azparn, ez dakit nozten dan, azpardan, edo azparnardan, ez dakit zera, begol dio. Harri, hobetu lertzen nio, zentikan, oso garbi, oso auskera ona zuen. Nik uste dut, iparraldeko euskaldune generalian, egoaldeko baino, auskera, garbiagoa dutela. Eta nik hobetu lertzen nion ari, eta ez altzoko hori, izketa oso azkarra iten du Ramon Agirre, ez da dira hemen egon, bestela jota elegonioken, hori beste dira. Nik kontatuko diot. Bai, bida, nik ustete hori dala... Bale. Kontuan hartu behar duzu, batuan egitea bea, oso zaila zen. Kriston erronka zen. Eta gainera testu obra, marduloiek, bakizu, oso zaila. Orduan, denborarekin horretara iritsi gara. Orain konturatu gara pertsonaiak eraikitzeko galtzen ari garela euskalkiek ematen diguten aberastasun hori guztia. Baina hasi berri gara hortan. Orduan, ze gertatzen da, saiakera batzuk eta iten ari garela, baina batetik aktoreak ez daude formatuta esateko ze hortan. Ez daude formatuta gero euskalkiarekin lan egin behar danean, ikerlan bat egin behar dute, haiek, joan behar dute jendearen gana eta galdetu, eta nola esaten duzu, eta hor badago lan bat, baina, eta orduan zer egiten dute, taberna lagunekin egiten duten hori bera, eta alik eta azkarren ez da dinantzeman, hor lan badagoela egin gabe, ulertzen duzu? Nik uste dut hori dala araztua. Baina emaiguzue denbora. Ari gara. Tekit erantzen dizudan. Pixka bat. Aurrekoak bezain ondo ez. Anda. Bai. Esan nahi dut nik zurea bezalako teknikekin nik ikasi dudan apurra, kontu honetaz hasi baino lehenago, lehen kontatu ez dizudan anekdota hori, nire ingelesa ez da Marieliren abezinona eta ez da beste batzuen abezinona, baina tira, bataz bestekoaren berbada gainetik badabil. Eta ni gogoratzen naiz, nola Marielik aipatu dituen hasierako obikari asperendun, izen horiek ikasi ditut fonologian, eta ikasarazten dizkiet ikaslei. Baina hori egiten ikasi nuen ingelesezko eskoletan egokitu zitzaidalako Shakespearen Macbethen sorginetako bat izatea. Eta errepikatu behar izan nituelako zenbait gauza Shakespearen ingelesean ongi menperatzen ez nituenak, baina zen sartzea,
hots kate horretan zuk lantzen duzun bezala eta bar, eta bar. Bai, eta gero, gorputzera gesten dezunean testua jaztu iten zaizu. Hori da. Beste hizkuntza batean ari zean. Hori da, sartzen zara kanta horretan. Bai, jolas horretan. Eta uste dut hori, euskara ikasten dutenekin hori lortzen baldin badugu, eta nik uste zure bezalako bideekin, nora bide honean gabiltzala. Ez, Imanol Miranda dago, eta hau da ikako irakaslea da, eta hor bolada batean duela, ez dakit, 5 urte edo ibili ginen irakasle guztia formatzen, hontan. Eta nik ez dakit geroztik zeo zer esatea badaukako? Barkatu, Torri aizta. Labur, ez? Bai, apa, Julia. Bai, itxasargi moduko bat izan zen, nire ustez, zu formatzaile izan zintugunin, ze jaso genuen ez, eta bueno, bide hori urratzen jarraitze deu, ni behintzat nire apurtxu ematen jarraitze dut, eta aspaldi honetan egia esan, bero-bero nabil, uztartu nahien, 2014en uste idatzi ziela hitzordenaren eta puntuazioaren inguruko kontu batzuk, eta hori uztartzen baita ere intonazioaren, ahoskeraren da azentuaren kontuekin, ez? Eta bero-bero nabil aspaldi hortan 3 alor horiek elkarrekin emateko modukoak ere badirela, ez? Eta gustua nabil. Eta ikasleek ondo hartzen dute? Bai, ez da erresa, jardutie kontu horietaz guztietaz, beste gauza batzuk ere badaudelako, baina bai, gustua hartzen dute, ni behintzat oso eskarmentu polite eta aberasgarri. Eta hizketan lehenago hasten dira? Bueno, jakin imerra baita ere zen mailatatik aurrea hasi zenbait kontutan, baina igual mailakatuz gero ze konturekin, ze mailatan hasi, betik abateko mailako batzuekin ere egin izan ditut sartu irten batzuk eta funtzionatzen duten gauza batzuk bai, eta bueno, eskertzen dute, igual pixka bazterreko diren kontu batzuetan, ahozko kontu batzuetan sartzea hasieratik bai. Eskerrik asko. Zuri. Orain, zinema eta euskararen ahoskera girekin jarraituko dugu, elkarrizketarekin, eta hortan... Eskerrik asko. Otura eskasa. Barkatu. Elkarrizketa, zinema eta euskararen ahoskera. Honetan partartuko dute, elkarrizketatzailea izango da Oroitz Jauregi, eta elkarrizketatua lehenik Gorka Lazkano, eta ondotik Julia elkartuko zaizkia. Zueri orduan. Bueno, iritsi gara aizkeneko saiora, saio honetako aizken jardunera, eta horretarako gonbidatu dugu Gorka Lazkano, bera euskara irakaslea da eta itzultzailea ere bai, eta errementari filmeko hizkuntza arduraduna ere izan zen, eta batez ere horregatik gonbidatu zaitugu. Ahoskera eta zinemagintza, zinemagintza eta ahoskera, euskararen ahoskera zinemagintzan, izenburu hori eman diogu aizken saio honi, hainbat arrazoiengatik, ikusteko, zer nola egiten duzen, baina zinemagintzak egia da aukera ematen duela errealitate berriak sortzeko, errealitatetik pixka bat urruntzeko, pelikulak irauten duen bitarte horretan behintzat, eta urruntze hori baliatu nahi genuke guk ere ahoskeraren irakaskuntza, nolabait zurruna izan daiteken mundu akademiko horretatik ere pixkatxo bat urruntzeko. Plastikoki ikusteko ahoskeraren irakaskuntza hori nola egiten den zineman. Aurreko hitzaldian Juliak esan digu, antzerki egintzan pixka bat nola egiten den, da espero dugu gero ere lagun, guregana hurbiltzen denean argitzea gauza gehiago.
Eta, bueno, guk nahi genukena da gaurko honetan zure esperientzia pixka bat gurekin partekatzea, nolakoa izan den. Ahoskera batzordearen ideia zabaltzerakoan, ahoskeraren irakaskuntza, bestelako gramatika eremuetatik urrundu daitekela aldarrikatu dugu behin baina gehiagotan, eta gaur goizean ere ideia hori zabaldu nahi izan dugu, ezta? Eta hizkuntzaren alderdi prosodikoari gehiago begiratuko dioen alorretara, hain zuzen ere antzerkigintzara eta zinemagintzara. Horietan ikusten delako ez dagoela ahoskera bat eta bakarrik. Pertsonaia bakoitzak bere ahoskera du, bere jantziak eta dituen bezala ahoskerak pertsonaia hori osatu egiten du, bete egiten du. Eta besteren artean ahoskerak egiten du pertsonaia hori sinesgarri izan dadin. Eta pelikula baten sinesgarri ez bada pertsonaia bat, nekez onartuko dugu, ezta? Eta horregatik, ahoskera kontuak hain agerian agertzen direlako, zinemagintzara hurbildu nahi izan dugu. Zinemagintzaren historiari begiratzen baldin badiogu, ahoskeraren kontuak hain argi agertzen diren bi puntu aipatu nahi nituzke edo, bi momentu edo. Eta bata da, gertaera bat edo momentu bat, zinema mutua egiten zenetik, zinema hizketan hasi zireneko momentu hori. Ordura arte aktorek ez zuten hitzik erabiltzen komunikatzeko bestelako metodoak, mugimenduak eta bestelako bestera batera komunikatzen zuten, baina hitza sartu zenean arazoak izan zituzten. Aktore asko utzi egin behar izan zuten ez zirelako gai hitzarekin moldatzeko, dikzio klaseak hartu behar izan omen zituzten, eta hor ahoskeraren garrantzia hor gertaera horretan islatzen da, ez da? Berria zen zineman gertaera hori. Eta beste kasua aipatu nahi nuke My Fair Lady pelikula, 1964ean George Cukorrek egin zuena, Pigmalion antzerki obran oinarritutakoa film musikatua da. Aipagarria da aldagarritasun linguistikoa eta estilistikoa oso agerian agertzen direlako, eta ahoskeraren irakasgarritasuna pelikularen ardatza delako, argumentua delako, oso ongi islatzen delako pelikulan ahoskera irakatsi daitekeela. Ez dut kontatuko pelikula, baina gauzatxo batzu zertzela da batzuk, Londonen kokatzen da, eta Eliza Doolittle izeneko neska bat, kale lore saltzailea da, eta kalean sartzen ditu loreak, eta kaleeko batek bezala hitz egiten du. Eta han dago Covent Gardenen opera emankizun bat egonda, eta jende ateratzen ari da, eta bera loreak saltzenan. Eta han dagoela, esaten dio norbaitek, hizketan aritzen da jendea, eta esaten dio norbaitek, kontuz hor polizia dago, dara apuntatzen ari da. Esaten dio, ez naiz polizia, fonetikaria naiz, ahoskerak apuntatzen ari zen gizonan, ez da? Eta orduan hasten dira hizketan elkarren artean, eta fonetikari horrek jendeak hitz egin ala esaten dio, zu alako lekutakoa zea eta zu bestelakoa, eta orduan ikusten da, aldagarritasunaren kontua, geografikoa, baina estilistikoa ere, bai, esan dudana, ez da, kale saltzailea da, kaleko hizkera entzuten da, baina aldi berean operatik atera diren jende dotorearen hizkera ere entzuten da. Orduan, gizon horri, fonetikari hori da Higgins irakaslea, eta esaten dio, 6 hilabetetan erakutsiko diola, jende dotoreak bezala hitz egiten, eta hartara, lanpostu bat lortu ahal izango duela, eta hori da, neska joaten da Higgins irakaslearen etxera, eta han irakasten dio ahoskera, ahoskatzen. Eta, ikusi ez duenarentzat oso politia da, tramankulu desberdinak agertzen dira, eta hor aipatu nahi nuen, aipagarria iruditzen zait, pelikula horretan, aholkulari bat izan zutela, hizkuntza aholkulari bat, eta aholkulari hori izan zen Peter Ladefoget. Eta Peter Ladefoget da 20. mendean, 2. erdian egon den fonetikaria handienetako bat. Testuliburu asko idatzi dituena, eta beraz laguntza ona izan zuten hor pelikula egiteko. Sarrera txiki honen ondoren gatozen gurera, euskarazko zinemagintzara, eta egia da azken aldi honetan loraldia egon dela euskarazko zinemagintzan, bai kopuruan,
eta bai kalitatean ere. Azkenaldi sortea izan dugu, euskaraz egindako pelikula ugaritu direlako eta gainera historia ederra kontatzen dizkigutelako. Eta hor sartzen da Errementari, Paul Urquijok zuzendutako fantasiazko pelikula, ezagutuko duzue, gehienok, 2017an estrenatua, eta bigarren karlista ondoren kokatzen dena, ez da? 19. mende amaieran, Araban. Eta guri interesgarria egin zaigu Errementariren kasua azpimarratzen duelako, edo guri iritsi zaigulako behintzat, horregon dela, publikoki egin den adierazpena izan da, hizkuntz laguntzaile bat izan dutela. Eta hizkerari garrantzia, horrek adierazten du, hizkerari garrantzia eman zaiola. Eta, bueno, horregatik, Gorka, gaur gonbidatu zaitugu, gure gana, pixka bat kontatzeko, zer nola egin duzuen bideo hori, nola iritsi zinen Errementari egitera? Bueno, egunon, zer baino lehen. Iritsi nintzen, txiripaz, esan dezagun, nik eginak nizkion Pauli, itzulpen txiki batzuk, bere aurreko 2 film laburretarako, eta luzea egin behar zuen momentuan, esan zidan, ea itzuliko tenion, berak aldez aurretik gaztelaniaz idatzitakoa. Eta, itzulpena egin, eta, gauzak komplikatzen joan ziren, komplikatzen edo, erabaki hartu genuen unetik Euskara Batuan egin ordez, euskalkien edo sasi euskal, ezakit, arabar kutsua zuen hizkera mota hori sartu genuen unetik, gauza pixka komplikatzen joan zen, eta ikusi genuen, ikusi zuten, filmean, gero errodajean eta horren gainean egoteko pertsona bat beharrezkoa izango zela. Eta, hasi nintzen, eta hori izan nuen. Lehenengo esperientzia nik My Fair Ladyn foget hartu bazuten, aldez aurretik, fonetikali oso garrantzitsua eta ezaguna zena, kasu honetan hartu zuten, batere esperientziarik ez zuen pertsona bat. Eta konfiantza izan zuten nigan, eta, nik nuen bezain ondo egin nuen, eta, emaitza nik uste dut, txukun xamarra ditu dela. Ze kontua da, garai hartako euskara islatu nahi izan duzuela pelikulan, ez da? Bai, hori aukera, nahi eta egindako aukera... Hori Paulek buruan zeukana zen, berak nolabait, zineman eta antzerkian eta halakoetan zaintzen den bezala jantziteria, musika eta bestelako ambientazio lan guztia, berak ikusten zuen ere, hizkuntza bera beste elementu bat izan zitekeela hori guztia indartzeko, beste elementu bat. Eta hori buruan, ikusita ze garaitan kokatuta zegoen pelikula, euskera zaharra nahi zuela eskatu zian. Eta euskera zaharra pentsatuta, ez dakit nik ez nekin, behintzat nondik heldu, euskera zahar horri. Eta ikusten hasi ginen, non kokatuko zen pelikula, garaia bagenekien, eta hori ikusita, bi koordenatu horiek jakinda, burua zuzenean joan zitzaigun, garaia hartan Araban zertzegoen. Eta, pixkat irakurtzen hasi nintzen nik ere horri buruz ezer gutxinekien, eta ikasten irakurtzen, ikusi genuen egingarria zela, hainbat elementu hartu, eta zerbait ulergarria aurkeztea. Eta hor gainera, Araba aipatu duzu, baina, gehien bat hor, baina hizkera desberdin gehiago ere entzuten dira, alegia, hizkera aniztasuna entzuten da, Araban bertan kokatu duzuena, baina gehiago ere bai, aldagarritasun hori agertzen da, ez da? Bai, eta ez da lehenengo kolpean atera zen gauza, hainbat proba egin genituen, hasiera bateko testua batuan genuen, eta gero geruzak eranzten joan ginen, eta pertsonaia batzu argi genuen Arabako hizkera edo sasi hizkera hortan arituko zirela, baina gero beste batzuekin zalantza, ezta? Bada pelikulan, ikusi duzuna jaingo duzue, badela
alde batek demonioa, diputazioko funtzionario bat ere bai, eta esaten genuen, bueno, pertsona guztiei euskara berdina emango diegu, probak egin, eta, behintzat gure erabakia izan zen jotzea, hoiei instituzio infernua eta diputazioa instituzio gisa hartuta, hoiei batua ematea, hizkera estandarra ematea. Haien testuak ere, berez, hizkera jaso erregistroa ere bazen formalagoa, herritarrena baino, eta batuak ere erregistroaz gain lagundu zezakeen hori azpimarratzen. Eta erabili ditugun hizkerak izan dira hori, azpimarratzeko, izaerak azpimarratzeko. Gero keinua egin genion Barandiarani, narratzailearen Patxi Arrementaria historioa ark jasoa baita, keinua egin genion Barandiarani, narratzailea ataungo hizkeraz jarrita ez. Eta gero, bada kinkilari bat herri dabilena, eta gura kanpotik datorrela azpimarratzeko, edo gutxienez kolore etxo bat emateko, euskera bat aukeratu behar zen, eta Gotzon Sánchez izatez Orereta Oiartzu aldekoa da, eta pentsatu nuen ark aliketan modu naturalenean interpretazezan, halako Oiartzu aldeko euskera bat idaztea. Baina, gero berak ere bere nasketak ditu, eta libre utzi nion nasketa hori guztiak. Bai, aurrengo galderera pixkat alde hortatik doa, aldagarritasun hori garbi ikusten da, bai dialektologikoa zuk esan duzuna, baina estilistikoa ere bai, ez da. Eta beste urrengo galdera litzateke nola egintzen duen hori, aktorekin aipatu duzu Gotzon Sánchezena, pixka libre utziz aktoreari, intuizioz, aktoreak... Gure kasuan, hizkera naturala bilatu nahi zen, baina taldea osatu nahi genuen. Hau da, herritarrek antzeko hitz egin behar zuten. Ezin zuen bakoitzak bere modura ahal bezala egin, ez? Herri txiki bateko jendea da, eta gainera, zailtasun erantsia zen, guk asmatutako aldaera batean aritu behar zutela. Guk egin genua izan zen, besterik gabe, ez du merito handirik, da, Arabako euskerak, oinarritu nintzen Koldo Zuazok jasotako ezaugarri, eta nahiko modu sistematikoan eta eskematikoan dagoenez, erresa izan zen, haren Arabako euskera liburuan oinarritzea. Beste hainbat iturritatik edan nuen, baina batez ere hortik. Eta izan zen horko elementu emblematiko batzuk edo hartzea, eta besterik gabe Euskara Batuaren gainean aplikatzea. Gero ere saiatzen zara, esateko moduak, klasikotasun bat izan dezan, ez? Baina beti ere, lehenengo mailan ulergarritasuna jarrita. Eta horren arabera, hainbat geruza jarri, baina gero ulergarritasunaren mesedetan kendu. Berriz ere, atzera eta aurrera gidoian, hola ibili ginen, ez da? Elementu horiek hartuta, aktoriari ematen diozu gidoia, eta paperaren aurrean bakoitzak nola esango duen hori, desberdina izan daiteke, ez? Orduan, ahoskera aldetik ere, irizpide batzuk zehaztu genituen, hor ere Koldoren laguntza izan genuen, eta, gutxi gora bera guztiek sinesgarritasun hori edukitzeko. Gero ere, proposatu nien, tik batzuk gehitzea, ez horrelako txorakeriak edo, edo, bai? Antzeko herriko moda edo fiska bat islatzeko, eta batzutan agian gehiagi zen, gero hori errodajean bertan, hor kendu, bai? Bestela zen, igual, alako keinuak, trampa txikiak, gutxi gora bera homogenotasun hori lortzeko. Eta gero, Euskara Batuari dagokionez, instituzioetako ordezkariei, eman genien, 87. araua da, ahoskerarena. Euskaltzaindiaren, estandarra egin zezaten. Besterik gabe. Hor, utzi nien libre, konfiantza nuelako, Eneko Sagardoi eta Ramon Agirrek,
lan hori egingo zutela. Bai, hori izan behar nizun, bestea, ez? Aktore guztiekin ere ez dela berdin lan egingo. Ramon Agirrek edo Kandido Urangak daukaten ibilbidea eta hasi berri batek izan dezakena ere ez da berdin, ez da, orduan horre lana ez da berdina izango. Eta gaina oso aritua denez, jende hori, haien gandik ere jaso nituen gero errodajean bertan, eta irakurtaldietan ere, hau ez da hobeto hola esaten badugu. Bueno, iradokizun horiekin ere, nik uste dut hobetu genuela gidoia. Lan asko, hori Juliak esan du, noiztik handa biltzan lanean horretan, eta nik uste dut lan txukuna egiten ari dela, eta bai, horre euskara batuan ere modu sinesgarrian eta freskoan egitea badagoela. Eta besteekin, gauza bera, besteekin ere, lantzea da. Lantzea da, bai. Eta hor beste aldagai bat izan daiteke, dialekto euskalki idunak diren edo ez aktoreak, ez da? Euskalki iduna balin bada, baliabide hori ere badu, nola bait ere sorketa lan horretan, baino ez badu, edo? Bueno, nik uste dut ikasi daitekela baita. Bagenuen aktore bat adibidez, euskera oso gutxi menperatzen duena, oso gutxi dakiena, eta arekin, etxera etorri zitzaidan behin argitu zian, eta esan zidan, lagunduko diazu pixka testuna bideoiarekin. Egia esan, egin dugun saiakera hontan, nahiko erraz genuen, testuak ere ez direlako soluziak. Txapandienak dira, funtzionarioarenak eta demonioarenak. Apaizak ere badu, Jose Ramon Argoiti aktoreak ere badu nahiko, izketa zaparra handi xamar bat elizan, baina oroar dira, nahiko testu laburrak. Baina hala ere, aktore honek bazuen beldur hori, ez? Nik ez da eta ondo esango dut, eta ondo, ez? Eta, egin genituen saio batzuk, berak bere modura hartu zituen apunteak, ezera azentuak eta markatzen, eta nik uste dut oso txukun geratu zela bere interpretazioa. Eta beste, batzuek izango zuten, baziren aktoreak, ez zeukatenak euskalkia, eta hala ere nahiko ondo egin zutenak. Bai, hemen puntu honetan, Julia, gure lagunari, gaitu nahi nioke, berak ere eskarmento handia duelako, horrenako lanean, eta ziurrenik baduelako zer esanik. Bai, nire esperientzia da, euskalkia daukanarentzako, ni proposatzen diledanean, beti da hori esan dezuna, batuan hasten zara lanean, eta gero egoerak esaten dizu, euskalkietara jotzeko aukera badagoela, baina euskalkidun aktore bati esaten diozunean, eta hemen zure hizkera erabiliko bagenu, baina guk oso gaizki egiten dugu, gure oso zatarra da, eta orduan hor konplexu guztiak azaltzen dira, ez? Eta orduan da pixkat erantzukizun hori emate aktoreari, joan herrira, galdetu familian, galdetu, ez da, ikerlan horretan jartzea, eta gero ikusten duenean hizkera horrek balio duela holtza gainean, orduan aldatzen da izugarri, baloratu egiten du, eta geroztik egia da, eskolatik atera, eta hasten direnean haiek antzeslanak eta egiten, niri posa handia ematen dit ikusteak nola berizten dituzten erregistroak, nola dian gauza haien euskalkia sartzeko. Eta gero diferentzia da norberarena ez dan euskalki batean egin behar danean, eta horria konplizeak behar dituzu. Adibidez baneukan bideo bat eskoriatzen estena bat, aktoriak ez ziren bertakoak, asmoa baneukan bideoa jartzeko, baina demora joan zaigu. Aktoreak ziren, Tolosarra, Legorretako bat, eta Aretxabaletako hizkeran. Orduan, nola lortu hori? Beti inguruan ze jende mota daukazun, zeon Kepa Errasti zebilen gurekin, eta haren bitartez, konplizen bitartez. Konplize gutxi izan genezake, Arabako kasu horretan. Gainera zinean askoz ere bizkorrago lan egiten da. Bai, baina trampa egiteko aukera gehiago dago. Eta egiten dira trampak, baina askotan trampak egiten dira, argia ez dagolako ondo, atzean maleta bat agertu delako, eta hizkuntza da
geratzen da, bueno, gurean garrantzia ematen zitzaion, ni, toma guztietan aritzen nintzen, oharrak hartzen non esan duen gaizki, non esan duen ondo, baina hori gero ez da lehentasuna. Eta trampa hori badago, antzerkiak, bapatekotasun hori dauka. Baina entzaiatzeko aukera gehiago. Baita ere. Eta zineman ere egia da, lan jardunaldiak oso luzeak izaten direla, nekea ere nabaritzen da, eta azkenerako burua ez doa behar duen moduan. Garestia dela oso. Oso garestia, bai. Eta aktorek nola hartzen dute zuen interbentzioa edo laguntza edo dena delakoa? Ni oso harrera txarra egin izan dira. Bai, adibidez Goenkalen eta horrelako serietan eta komisarioak zeudelako, ez? Eta orduan komisarioen lana izaten zen... bakaizki esan dezu, ez? Hori ez da hola, eta orduan, aktore bati horre sekulako amorru ematen dio, badatorre euskaltzaindia, hola esaten dut, baina gero, ikusten dutenian lan hau egiteak haien sinesgarritasunean eta sekulako saltua emateko aukera ematen diela, orduan ja taldekide bezala hartzen zaituzte. Horregin behar da, sekulako lana dago, hori, kontzientzia lan hori egiteko, ez? Bain gertatu zaigu, gero, etorri dala krisialdia, eta ni badara matzat azkeneko 7-8 urtean ez dut antzerkirik egiten. Egin ditugu oso antzeslan txikiak egiten dira, oso diru gutxirekin, eta obra handiak eta ia ez dira egiten. Ez dago dirurik horreoteko pertsona bat izkera zaintzeko, eta orduan ez dakit, iruditzen zait pixkat egin degula galdu, ez? Baina bazegoen, giro hori bazegoen, konturatu hitzak ze garrantzia daukan, egin daitekela, lagundu egiten dula pertsonaia eraikitzen, interpretazioan, bai, jendea sinisten hasita zegoen. Bai, eta horregatik, Gorkari deitu genionean ere, ideia hori zen, ez da? Lehenengo aldiz guri behintzat heldu zitzaiguna, horrela, bazegoela norbait, horretaz arduratu zena pelikulan. Ziur nago, bestetan ere egon dela, eta lan egin dela. Baina ez horrela, irudi bat publikoki agertu dena gainera. Ze galdetu izan dugu, hortan dabilen jendeari, eta hau nola egiten duzu, edo nola baliatzen zarete honetaz, edo ezagutzen duzuen horbait honetan dabilena, eta erantzun garbiegirik ere ez dugu jaso. Orduan, Egian aipatzen ez delako. Gurean agian degarria zenez, Arabako sasi izkera hortan egitea, agian horrek nabarmendu zuen, figura hau. Baina, entzun izan dut, beste non baiten aritu izan dela. Ni bili nahi zinean. Zineman ere bai. Bai, hor, bakarrik lehen esan duzuna, ez? Aritutakok beti sensazio hori daukagu. Aldugun moduan egiten ari garela, erreferentziarik izan gabe. Bakarrik? Bai, eta ez dakit. Bai, ala da. Segurtasun handirik gabe, egin ala ikasiz, ez? Bai. Gero asko da ere zuk esan dezu, zuzendaria bera konturatu zela premia horretaz. Zuzendariaren eskuetan ere badago hori. Beak ez badu ikusten, eta entzuten dunean berdin baldin bat zaio natural, ez natural. Testua normalean usten da aktorearen esku eta intzezu aldezuna. Eta gero hori, ez egoera parregarriak antzerkian hori, guain pixkan moda gartzen ari da euskalkian lan egitea, baina ikusten dezu igual famili bat, o kuadrilla bat, herri bateko kuadrilla bat, eta bakoitza bere euskalkian. Obra berean. Hortako hobe batuan, ez? Ez dakit, arrarua da, ez da? Ez dakit, nola gabitzan denbora aldetik eta? Aretxabeletakoa, da, 3. da. Ibon, bai? Eta hau, testu inguruan kokatze aldera, hau da, euskalki desberdine... Hau da, beldurra da, obraren titulua, eta hau da, herri txiki bateko plazan gertatzen zen, eta niri batuan iruditzen zitzaidan zala oso naturala, ez?
Eta ordan hori, Aretxabaletara eman genuen, Kepa Errasti tartean zebilelako. Niri drogetan aztik egiten guztien bituen. Hain gazte? Ez emagun nien, diktan da nien? No, asko gota jako lundion ondiziziteko. Denboria gure pasetan da guapa. Eta notiziek ikusiten, oin amairuetekin azten bituen. Alkola, sexue eta droga probetan da. Huriek aurreketan da edirango, igual da seguitu, sortzio behatzen dut. Izeneke. Eta esan usten, zela preparo biegoten. Nik alabien horretara. Sekula be txonat eta porro triste bat. Bai, malbado nire xeazteko. Porro triste? Bai, zera neska. Geure buruen premaretan. Irakurten, ikastaduak iken. Noiz, umekin pasetan zara eta egun zuen. Edo lanien. Eta hi, urrentzietan. Egizia. Bueno, irie bintzen dezkiedon. Zase? Errezeu edan, asexua zerbiti emoten bat baina. Bero behin izela, bera iten. Hori, urrentzietan negoten ondan. Entzuten den duzu? Ami kokoten baina. Ni baino negak eso beten dauta, pentsaizu. Eta zuzetxik zatzgaten egarra. Ez dakit, batzutan aspertatzen naz. Berku, gauza bordo bat aurkeu eta ikasteko. Nire lanean gari beti. Ama gainen eukeko bazeu egun zuen temperaturi hartzen. Oizpilu barra de sudurra behen ikusteko enasi hartzen duzun. O gorpuzo zuen begiraketan 5 minutu hemen. Hori nahi zola bixe. Eta ziatxek ez dutzu zurki zaitxon zure gauzatxorekin. Lehen nintzen. Baina negarrez hasi, eta kontautzen atik, mespresa beten nagoela. Zelako astune, Zuri, ez dutzu pinurrek emunek gauzkiek? Nondik? Tarro txotik, unatik, ama mesuetatik. Horrekie horreiko okurrentziak. Ja, seguro zuikiek. Niri bilura duten duz, edo zein egunetan mesatzen hauen itxoko. Zebezarratzen hauen, jata berrituta izten nau. Asko matezetuela. Bai, asko. Zuriek ez? Bai, baina ez duzte zebe kontagiau gure, ta hori. Bueno, ikasi daitekela, ezta? Saiatuz gero ikasi daitekela. Ondo pasa, bai. Ondo pasa. Eta gero lotuta zuleno galdetu duzunarekin, lan hau egiten danean, hitza lantzen danean, berdin da ze euskalkitan ari, zaren publikoak ulertu egiten du. Hau Donostian zen, eta ikusi duzu, jendia barre algaraka. Ulertu egiten da. Grabatuta dagoenean. Bai, hori da, bueno, jarri beste, ez? Askotan kezka izaten da, euskara ikasten ari den horiek ulertuko ote duten, ez? Eta zalantza hori, nahikoa dute, ez? Ez dakit nik A2 edo B1 dauden ikasleak. Eta beti kezka hori haiek ulertuko dute, baina nik uste dut entzutearekin ohitu egiten dela belarria, eta komeni dela baita ere euskararen koloreak entzutea, ez? Hori ikasi egiten dela. Bai, eta denbora behar da horretarako ere. Bai. Baina ereduak eskain ere, bai, komunikabideetan eta. Ederki, hemen txautziko dugu,
gure gaurko elkarrizketa. Eta okerrezpanago, galderen txanda da, ez da? Norbaitek zerbait galdetzeko hori balu, komentariorik, han atzean bat. Mikroa hor dago. Ez, bueno, gero anetzere bai, Bueno, kaixo, nik Alander naiz, eta ez naiz oso ondo goratzen errementari filman umek ze hizkuntza darabilten, baina erraza izan zitzaizuen zuei haiei euskalki horretan hitz egin araztea edo... Ume guztiak hitz egin behar zuten arabak sasi hizkera horretan. Testua sinpletu egin behar izan genuen, ze nahikoa zuten haietariko askok ez zeukaten aldez aurretik esperientziarik zineman. Lehenengo aldia zen pelikula bat egingo zutena, eta gainera euskara hori erabili behar izatea zailtasuna zen. Hor badago lege bat, lan jardunaldian mugatzen diena umei, ez da 6 ordu diren, eta kontuan hartzen da, etxetik ateratzen diren momentutik, etxera iristen diren momentura arte, denbora tarte osoa hartzen da kontuan. Beraz, aritu ginen ikusten lokalizazioak non zeuden, eta erdibidean arrantza egiten, hor egiten kastinak. Eta eraberean, altzela mendebaldeko euskeran egin zezatela, ze, gehien hurbiltzen zitzaiona hoixe zen. Eta hori dela eta Durango aldean aritu ginen, umeen bila, hor egin zituzten kastinak, Arrati aldean ere bai, Arrasate, Bergara aldean, eta azkenean, geografikoaz gain ere, haien euskalkia kontuan hartu zenez, antzekotasun batzuk badituen ez euskara motak errestu zuen pixka lana. Baina hala ere, gainean egon bartzen eta lizentzia batzuk utzi zitzaizkien ere, eta paperean zegoen moduan askotan ez zuten egin, baina, ikusten bazen sinesgarria zela, hor aritu zen Naiara Carmona, umeentzako coach bat jarri zuten berariaz, eta, hark ere hizkuntzari dagozkion galderak egiten zizkidan, konsultak egiten zizkidan, baina geho bera ere aritu zen, umeekin lanean, eta nik uste nahiko txukun geratu zela. Baina bai, zaila da. Lourdes? Nik Gorkari barkatu. Lehen, aipatu duzu nola ziurtasunik ez zuen aktore bat etorri zitzaizun etxera laguntza eskatzera eta bar, eta nola berak apunteak hartzen zituen, apunte horiek etzen izkion lapurtuko, ez da? Eskatuko izkiot. Ez nizkion Zenik horiek garestitxo pagatuko nizkizuke, diskrezio guztiarekin. Agian gordetu da izango ditu, gidoiaren gainean ari zen. Urrengoan zuk, alako beste aukeraren bat baldin baduzu, bai. Bere modura ingo zuen. Horregatik, horretxegatik. Nik ere nire modura egiten nuen, zuzendu behar nuenean pixkat, grabatu baino lehen, egiten genituenean irakurtaldi saio haiek, nik ere ez nekien ze zeinu erabili, ez naiz horretan aditua, erabiltzen nuen ere modura. Hobe. Hemen, saldi hartu, eta hemen. Zureak ere garestitxo ordenduko nizkizuke, agian ez besteak bezain garesti baina. Egingo dugu tratua, egingo dugu. Eta tratu ez eta diru ez eta garela pena handia ematen du Juliak esan duenak, ez da? Pixka bat aurreratzen hasi eta krisiagatik edo krisia aitzaki hartuta, ez da? Hor atzera egitea, aurrera asko egin denean atzera egitea beti da penagarri, baina gutxi aurreratu denean hor atzera egitea, eta nik uste dut hori plataforma honek balio digun, eta bakarrik ibiltzetik, zubiak
egiten hasten garen, lehen Marielik aipatu bezala, zubilak eta behintzat, ia diru gehiago sartzen den, eta behintzat elkar ezagutzeak indartzen zaituzten, ez? Eta ia denon artean, sareak ehuntzen ditugun edo obera egiten dugun. Horrei lotuta, besarka da biari nahi nieke oain greban dabiltzan bikoizlei. Hemen badira bi. Bai. Bai. Bueno, hor ere, nik uste lan politia egiten ari direla, eta hala izaten jarraitu beharko lukela, aurrerantzean ere. Eta hor ere, ez produzio handia zegoen, dana desagertu da. Orain arte, azken urteak izan dira oso txarrak, batez ere, ni bikoizketa zuzendaria naiz, euskeraz zuzentzen dut batez ere, erderaz ere bai, baina batez ere euskeraz. Eta, aurten ja aurkeztu dituzten orduak, ja irrigarriak dira, 100 ordu bakarrik, eta izan dira 1000 ordu, oain dela, zenbat urte? 1800 ere. Hori urtean? Urtean, eta aurten izango dira 100 ordu bakarrik bikoizteko. Horrek esan nahi du ikusentzunezko produkturik euskeraz ez dela egongo. Orduan, guk uste dugu hortik ere, ahozko euskara ere zer esan handia duela ez bikoizketak horretan. Eta horretan lan egiten dugula eta zuek aipatu dituzuen gai, arazo eta guzti horiek egunero bizitzen ditugula. Guk ere markatzen ditugu testutan nola hitz egin, azentuak nola jarri, nolako intonazio kurbak egin, eta ze askotan aktorek euskera maila ez daukate oso altua ere. Orduan, horrelako lanean guztiz murgilduta gabiltza. Eta gainera eredu dira gero, jotzen da defendatzera, eta arrazoia ere badu horrek, azpitituluak erabiltzearena, jatorrizko bertsioak entzutearena, eta hori ere hala da, baina gure hizkuntzaren kasuan, nik uste dut beharrezkoa dela baita ere. Azpitituluek ez digute bat ere laguntzen ahoskera lantzeko orduan, baizik eta atzera egiten dugu. Gauzak bikoiztu egiten dira erderaz, horretarako antza badago dirua, baina euskerako bikoizketarako dirurik ez dago, eta azpitituluak erabiliz, ahozko euskara hori galdu edo ez dugu behintzat laguntzarik ematen ez edo horretarako. Eta horretan ari gara, gure borrokan, alde batetik Eusko Jaurlaritzarekin ere egon gara, eta bikoizketa orduak kopuru hori igo egin behar da nahi eta nahi ez, euskarako bikoizketa biziko bada, edo aurrera jarraituko badu, eta gero aktoreak ere mantentzeko lanbide honetan, lanaz gero eta gehiago murriztuta, aktoreak beste lanbide batzuk bilatu behar ditugu edo, eta orduan gero eta aktore gutxiago daude, eta euskeraz oso gutxi. Eta hori da gure borroka horretan dago momentu honetan. Pospozi bukatu dugu, Bai. Sentitzet. Herri hau. Gaia zuek atera dezue, gu ez gara ona etorri horri buruz hitz egiteko, baina, behin mai gainean jarrita, hortxe uzten dugu, eta, pixkat, aipatuko dizuet ni bizi izan dudan egoera bat, honen inguruan. Ni naparra naiz, eta bikoizketan hasi nintzenean, urte asko eman nituen, gero ETB-ko kalitate kontroletik zetozenak irakurtzen eta ikasten, eta ustez haiek zioten askotan nire Juliak zioen tonu horietan, edo doinu horietan, edo musikalitate horretan naparkutsua somatzen zala, eta nonbait hori ez zutela nahi. Orduan, nire lana izan zen garai haietan nolabaiteko euskara estandar hori ikasten, edo nire naparkutsua alde batera egiten horrekin, behintzat lanean nengoenean. Gero nire etxean edo nire lagunekin, nire nuen euskara erabiltzen nuen noski. Baina, hori ere prozesu bat da, esaten zenuten euskalkiak ikasi daiteke, ikasi daiteke, gero norberak erabakitzen du, noiz erabiliko dituen, edo lanean erabiliko dituen, edo atreil baten aurrean jartzen danean jende aurrean hitz egiteko, euskara maila batua erabiliko duen, edo bere euskalkia. Baina, ekin daitekela, edo behintzat, zuere militante zea hori edo lan egiteko nahi hori mai gainean jarri behar duzu, eta ikasi. Baina
Bikoizketan ere zuen ibilbide bera daramagu. Hasieran izan zen, euskara batua dena batuaz egitea, eta euskalkitan egiten zutenak euskara batuan egin behar zuten nahi eta nahi ez. Oain erregistrotan gehiago lan egiten dugu, euskara zaindua erabili behar denean, euskara batu erabili, bestela marrazki bizidunetan, edo pelikuletan, pertsonaietara moldatu euskara bera ere, eta horretan gaude guk ere. Ibilbide berdintxua daramagu. Euskara erabiltzen pertsonaiak eskatzen duen arabera, bai, eta bakarrik ibilbide berdintxua daramagula, ez? Oain lana behar dugu, beste guztia daukagu. Hoxe, lana behar dugu eta euskara hori kanporatzeko, gizarteratzeko modua, ez? Eta horretarako ikusentzunezko produktuak oso importanteak direla, uste dugu. Bueno, eta nahikoa dugu honekin igual, txapa desente eman dizuegu gure kontuarekin, beste norbaitek zer esan nahi izango du. Bueno, pelikulekin eta zinemarekin ari genez, Casablancan bezala bokatuko dugu. Izan dadila adiskidetasun da lankidetza baten hasiera guztia, eta eskerrik asko, Joi. Itxo. Ez, jetxingo, Henen aurrean ez egin, hemen eskriptiza, Hau edenen aurrean eskriptiza. Bueno, nik bitarte honetan Pilartxori mikrofonoa ipini bitartean eta zuekan erabat atentzioa gure gaietatik galdu aurretik eta berak urduri hau ez jartzeko, esan diatea aurkezteko Pilartxo. Eta pakizu mikrofono bat eskuan hartzea gaina, boleroa kantatzen hasteko tentazioa. Zer, nik gaur San Valentin eguna da eta nik Pilartxorekin batez ere maitasun historia bat dut. Ez bada, besterik gabe, elkarrekin horren beste denbora, aritu garelako, besteak besteta zuei gaur interesatzen zaizuenerako, ahoskera kontuekin. Pilartxo eta Bilok ikaskide izan ginen, pixka bat diakronikoki, baina gero Pilartxo eta Bilok izan ginen fonetikari fonologialari lehenengo ahoskera batzorde hartan, 93koan, eta batzorde akademikoago, filologikoago hartatik, irakaskuntzako munduko jendea sarrarazi genuen beste lantaldera eramanuena Pilartxo Etxeberria izan zen, eramanuen eta bera gaina gustura etorri zen gauza hauetan lanera. Bioi gustatzen zaizkigulako, naiz zailak diren, edo zailak direlako, edo... Bueno, deserosoak esan dugu lehen zail baino gehiago, ezta? Orduan Pilartxok egingo digu, bera izan da, urte luzetan, gure unibertsitateko fonetikari, eta orain dago, dakizuen bezala, ahoskera batzordean, nirekin, beteranaen, bera. Orduan, Pilartxok egingo digu, laburpen moduko bat, gaur hemen apunteak eta txukuntzeko orain aprobetxatu. Eta ia ados zaudeten, ez pasaudete denbora izango berari ere galderak egiteko. Bueno, zutik eserita... Zutik, bale. Zutik baino papera ditut hementartean eta astuko ditut ez lasek. Bueno. Orduan, hemen nik
zea bat, zango nuke, atera dudala, alderdi nagusi bat edo muina. Eta muina izango litzateke auskeraren kontua. Eta hortzean, auskera kontua baino zer, ikasi eta irakatsi. Ikas daiteke, irakas daiteke. Hoi izan da muina. Muin hori eraman da bi modutan, bi arlotan edo esango nuke bizatitan. Bizatitan zehatzago esateko. Alde batetik irakaskuntza munduko Lourdes Oñederrak eta Marielle Cuencak. Eta bestaldetik antzerkigintza eta zinemagintza munduko jende horrek. Muino izan da, eta nagusiki, nik esango nuke edo, aterako nuken ondorio nagusietako bat, ikas daitekela, nahitasoma behar dela, egin behar dugula, baino hortara jarri behar dugula. Orduan, ideia batzuk eta kezkak ere bai, agertu dira. Orduan, behar bada nahas, aterako zait, baina, bueno, ulertzeko, haitu naizelako arrapaladan, nuen moduan gauzak ateratzen. Esango nuke euskaldunok eta oroar, eta inorri zama jarri gabe, kontzientzia gutxi degula auskera kontontan. Iruditzen zaigu, nik badakit euskeraz eta auskera, eta nola ez da, nola izan naiz gauza izango, hitz egin behar balin badut jendaurrean, hitz egin behar balin badut euskaltzaindian. Edo hitz egin behar balin badut haurtxo batekin. Baina besterik gabe badakit, eta horregatik kontzientzia gutxi ez dugu, nik esango nuke garrantzi txikia eman diogula, txikiegia. Orduan, eta beste baien ditziz, irakasteko ze zaila, hain zaila die, naztu ditugu alde batetik gramatikaren eta aditzaren zailtasunak, eta, bueno, alako kontuak atera dira. Baina, aurreko 1900 Lourdesek aipatu duen moduan, auskera kaxola du, hoxe duela xola. Auskera gaitasuna eukitzeak zenuke gai izatea eta jakitea, baliabidek izatea, izkera maila zainduetan, zer nolako ordezkatze edo egin behar ditugun, jendartekoetan edo publiko formaletan, eta arduragabetan. Aur bati modu bat eitzaitzean diogu, ez dugu zaun hau, aizu haragia janez, txitxia edo ez dakizten, etxorriko zea palatal gehiago sartuko dizkiogu. Lagun artean konfiantzaren arabera beste izkera maila bat eramango dugu. Jolasean balin bagalitza zer esanik ez, edo ligatzen, ari balin bagara zer esanik ez, biztan denez. Orduan, gaitasuna eukitzeak, baliabide horiek eukitzeak, nik uste dut iztun gisa, ziurtasuna ematen digula iztun hori. Izan ere nik esango nuke dena da auskera. Eta Lourdesek aipatu den moduan, dantzatik auskera fisikoa da, ahots bihurtzen dugu, fisiko den gauza bakarra da. Auskera izango gramatika eta lexikoa ahots bihurtzen ditugu. Orduan, hori izan zeiet, dena dala auskera nik esango nuke. Horregatik, behin da berriro etorri dien zailtasunak. Bueno, orduan, jarraituz lehen parteari, antzerki gintzan eta beste hortan sartu gabe. Hildo nagusi bezala, izango lirateke euskalkiak, eta hor garrantzitsua da, gero, azentu kontuetan etorriko dan bezala, euskalkiak eta batua uztartzea, kontinu moduko bat egitea. Ez euskalkietan doinu natural hori edo egitea, eta gero zaindura joaten zeranean, salto jauzi egiten dezunean, hor beste modu bateko bideak erabiltzea edo. Orduan horregatik esaten du, euskalkiak eta batuak uztartzea, kontinuum bat eginez, eta izkera maila garatzea. Zer esan horrek? Sartagudako ikasle bat ikastolan bakarrik euskara ikasi duenari, gero lagun artean eta bizitza soziala egin nahi baldin badu, horri baliabideak ematea
lagunarteko beste hizkera maila batzuk izan ditzan. Eta nik berriz, edo niri berriz, gaztelani ikasi behar izan du txikitatik, niri eskatzen dit, zaindura salto egiteko nereari uko egin gabe, nere goierriko hizkera doinuari horri uko egin gabe, jauzi hori egitea, baliabideak izatea, bideak izatea, zaindura pasatzeko, hiztun oso eta aberatsago izateko. Bueno, hori izango litzateke batetik. Gero, azentoren kontua aipatu da, iruditzen zait garrantzizkoa, bere biziko garrantzizkoa dela. Zabestela, beti gabiltza alako eta beste alako, hitz honek azentua hemen dauka, beste alako hemen dauka, eta hemen jarri behar diogu azkenekoan, azken horrekoan, naste borraste galanta gertatzen zegu. Eta atera eten ideia nagusiena, iruditzen zait, azentuari begira, ez dala hitzez hitz, hitz bakoitzari azentua non jarri behar zaion ikasi behar, baizik eta esaldiak hauskatzen, bere ritmo, doinu, jakinekin. Orduan, kontua litzateke nire hori, nire arduragabe hori, nire dudan arduragabe hori, eraman nahiko banu zaindua, doinu hori, nire arduragabeko hori, silaba gehiago txertatuz, kantu horretan, horra eramatea izango litzateke kontua. Bueno, gero, aldagarritasun neza ere bai, kezka edo kontuen artean jarri dut. Nola, zenbaitek badaude joera batzuk edo bideontatik edo hildontatik bazenak. Jatortasunen izenean egiten dituzte dienak eta ez direnak eta ez, behan eri nola ateratzen zailan bere alabun, direnak eta ez direnak, kenketak, murrizketak, bueno, denetatik, eta eramaten dute, hori. Mono, nik esan nuke, eredu bakar hori, besterik ez dutelako, eta izena hori da jatorra, hori da herrian egiten dana, eta orduan hori eramaten dute guztietara. Konturatu gabe, hor egiten dien gauza asko eta asko ez direla egoki, edo ez direla bai, egoki, izaliteke, euskera zainduan erabiltzeko. Eta bestea da, idatzi bezala ahoskatzea, idazten bezala ahoskatzea. Euskera, ez da, mila bider entzundako kontua da, euskarak ez du fonetika egitota, euskaraz ez da ezer egiten, hizkuntza guztie dute fonetika, hizkuntza guztie dute sistema fonologikoa, eta euskerak ere biztan denez badu. Orduan ez diote garrantzirik eman, eta iruditzen zaie, bata balin bada jatortasunen izenean, hau izango da, goien graduko dotoreziaren izenean edo, horiek idatzi bezala oskatu. Hori izango litzateke beste monoestilismoak. Eta horietatik ni pentsatzen dut, ernibile behar dugula, eta urrundu beharko genukela monoestilismo horretatik. Honen alitzateke, iztun osasuntxu, eta euskera osasuntxu izatea nahi balin badugu, izkera maila arduragabeak eta batua uztartzea. Eta horiek guztiak albalin bada izatea. A ber, puskaka dituz gauzak, puska bat leku batean, beste puska beste leku batean. Bueno, hor bukatzeko, zeo solotua dago lehen partean, naiz eta bigarren hizkuntza irakasteko Marielik egin duen inglesarena, lotua dago lehenarekin, baino lehena. Guk ditugun arazoak edo kontuak aipatzen zituen ez Lurdesek, horiek zeatu nituzke. Bueno, labur ja esan, gehiagien luzatzen eta. Askok azken puntualdera esan duena, arau gehiago eskatzen dutela zenbaitek. Baina ala eta guztiz ere naiz eta arau gehiago eskatu ditugunak, eta ez da arau asko gehiagoren beharrik,
nahikoa aski, askotan ez gara gauza betetzeko, borondaterik ez dagolako, edo oso artifiziala egiten delako, edo jakin joko eta justizia moduko hitzetan, hori izaz bateako ez egitea. Edota, esango nuke hortik atera deudan kontua izan da, kostatzen zaigula ahoskera egokitzea. Ahoskera irakastea ikusi da bezala, ez da bater erosoa, ez da erosoa. Baina, bueno, egiliteke egiten da eta emaitzak ere lortzen dira. Baina gogoa behar da ikasteko eta erabileraren poderioz lortzen da. Orduan, azken buruan, ahoskeraren garrantzia, ahoskera irakastearen garrantzia azpimarratu nahi nuke. Hildo beretik ibili da Marieli eta irakaskuntzan baino ingelesa zuen bigarren hizkuntza bezala, beste hizkuntza batetik abiatuta. Orduan, beak esan du, ahoskera zen garrantzizkoa den bigarren hizkuntza irakaskuntzan, azentua nik ondo hartua dut. Esan du, azentuak ere baduela garrantzia, baino bueno. Ez hainbestarenekoa, baino bai, eman dio garrantzia, dudari gabe. Zertarako azentuak garrantzia irakasten laguntzeko, ulertzeko eta ulertarazteko. Azentua esaten dudanean hizkuntzaren kantua, hizkuntzaren prosodia, edo horri egiten diote referentzia. Bueno, historia pixka bat egin dugu, eta irakaskuntzan egiten duten alderdiak eta dauden zailtasunak irakaskuntzan. Eta besteak beste aipatu ditu, ez dela irakasten ahoskera. Ez da irakasten, oroar, ez da gurean ere, ez baldin bada euskaltegietan, edo eskola jakin batzuetan, kontzientzia handia dagoen lekuetan, edo behar jakin batzuk, bueno, antzerki, zinema, telebista, edo komunikabide, komunikazio munduetan dabiltzarak izan ezik. Ez da ebaluatzen, eta kurrikulumean ere ez zaio garrantzirik ematen. Bere iritzirako metodoa ez dela oso egokia, hori irakaskuntzari begira, eta askotan prestakuntza ere eskasa dutela irakaslek. Orduan, helburuen artean, eta ja bere bukatuko dutenekin, ulergarri izatea, naiz eta azentua oso, ahoskera ulergarri izatea, naiz eta azentua oso egoki ez izan. Ez dakit zuzen edo okarren abilen, bai, si, jo dizi, a ber, hemen, si, nik apunteak hartzerakoan nasi nahi zen. Orduan, 3 alderdi jarri ditu alde batetik izatea, egoki izatea, onargarria eta ulergarria. Eta metodoa, ahoskeraren inguruko metodo erabili du, xehetasunak eman ditu, eta bukatzeko, hainbat ohitura aldarazteko garrantzitsua fonetikaren ezagutza. Fonetikaria da, biztan denez, eta fonetikaren ezagutza. Bai, hori, egin duzu. Bueno, bigarren parteari helduta, ja laburrago. Balin badut behintzat. Alde batetik, berriz ere ahoskera. Izpide ahoskera zuten. Eta Juliak esan digu, antzerkiaren mundukoak eta kezkak. Ordan, esate bateako, momentu batera ipatu dut. Zea bat, taularatu behar zuten Mefisto edo obra, taularatzerakoan berak esan du, zituela. Hori egin behar zuten ikasle gaztelania, beak esaten duen bezala. Tartean, erabat erdaldunak, euskaldunak, erdi euskaldunak, batzuk ikasketak guztiak euskeraz burutu, baino arazoak, begira, ze interesgarria daro, arazoak zituzten testua natural esateko, arazoak. Eta beste batzuk euskalkian zoragarri moldatzen ziren, baina zalantza zituzten batuan, euskara batuan aritzeko. Hemen dago, orain arte aipatutako gauza guztien gakoetako bat, hemen txen dago.
Osea, ondo dakitenek, euskalki ondo dakitenek, euskalkia badakite, baina gero ez dakite jauzi hori egiten, edo irakatsi, edo duzute behar bezain bat baliabide hori egiteko. Eta ikasketa guztiak euskeraz egin, eta hori batua edo irakatsi zaien horiek, arazoak gero testu bat modu naturalean ahoskatzeko. Bueno, gero bere esperientziak aipatu ditu Juliak, eta ahoskera ona izateko, nik uste naturala, egokia, ulergarria, eta hori guztia behar du antzerkiak, hori guztia behar du zinemak. Ze garrantzizkoa den ahos gora irakurtzea. Eman dio, garrantzi, eta egia da. Berarekin egin genuen esperientzia bat, eta nik ondo prestatu nun, zebat, antzerkitxo bat, eraman behar genuen, ahos gora egin behar genuen, enekien, praktika egin behar genuela. Eta etxean haitu nintzen prestatzen, zeuden pertsonaia desberdinak eta betekiztun desberdinak zituzten pertsonak. Betekiztunak eta batzu izegokien, izkera maila oso arduragabea eta beste bati berriz oso goien gradukoa berea. Ingeniaria, ja. Begira, ze ondo. Ni neu ere, nola nabilen, pentsa zelako kontuak. Bai, haundi nahi oitako batek edo, horrek, goien graduko euskera zaindua irakorri be, zainduan aritu behartzuen. Bueno, kontua da. Bakoitzaren izkera mailak eta gauza guztiak paperean ondo xetuta eta zehaztuta eukiarren, hori, ahots gora, eramaten. Bai. Adalegindu ginenean, niri ikaragarri kostatu zitzaidan, esateko. Oituraik ez behar bada, ahos gora, eta ideia nagusiak hartu eta hoz esaten bai, baina testua, ahos gora jartzen, ikaragarri kostatu. Horri garrantzi eman dio, mezuari, gorputzaren implikazioari, eta, jarri duten beste bat, ahoskera irakastearen ederra antzerkian. Hor bukatzen dut honena. Eta Gorka Lazkanorenak gauza gutxi horri alde baten, eta muturka batean. Hartu ditudan puntu nagusien artean, gero zue galdera bidez, behar bada hor zuloak utzi ditut eta betegabeak, prozederen garrantzia sinesgarritasunean. Ez dakit oroitzi izan da, baina hartu dut ideia nagusi bezala. Ze filmean egin zuten bidea. Eta orduan bide horretan ikusten da, euskera, sasi euskera zaharra erabako euskera zaharra egiteko Zuazoren laguntzan behar izan zuten, baina izkera mailan beharra ere bai. Eta hor ikusten da izkera maila behar izan zuten, eta aldagarritasuna hortik dator. Orduan, zaindua zeinek instituzioi lotutako handiek, ingeniari horrek bezala, horiek zaindua, eta beste batzuk arduragabeak saldi motxetan. Orduan, jarri horiet, naturaltasunari, sinesgarritasunari, eta ulergarritasunari garrantzia emateko, izkera mailako oso ondo datozela, eta, bale, 0, ohartxo bat. Ohar bat bakarrik. Hau guztia, hemen egin dugun guztia, ez dadin bere horretan gelditu, gure horra da, guri idazteko, euskara batzordeko, idazteko, deitzeko, lanean hasi nahi duenak, honekin lanean hasi nahi baduenak, edo jarraitu nahi lukeenak beste horren beste. Orduan, gure asmoa da, hemen urte betera,
oian ederrean, beraz, hemen bertan, beste saio bat egitea, praktikoagoa. Eta hori antolatzeko asmoa dugu. Orduan, adi egon eta utzi zuen helbideak abisatzeko nahi izan ezkero. Bueno, bitartean, zero minusen ibiliko naiz, bitartean irakurri eta irakurriarazi ozen. Antzerkia egin eta kantatu. Zeba paper. Mila esker. Honezkero bazkaltzeko ordua iritsi zaigu. Benetan eskerrik asko etortzeagatik, parte hartzeagatik, gurekin egoteagatik, baina berriz ere hasieran esan dudana eta oraintxe Pilartxok esan duena. Ez da dila hemen bukatu. Ia dinamikak, lekuan lekukoak antolatzen ditugu, guk berak esan duen bezala, eta Euskaltzaindian irekita gaude proposamenak eta baldin badaude, eta nahi genuke urte bat pasa baino lehenago, zerbait egin, Oian Ederreko Iñaki Lazkanorekin hitz egin dugu eta saiatuko gara, baina ez dugu horren beste guk antolatu nahi, baizik eta antolatu pixkat, elkarlanean gauzak antolatu eta egokitu ze behar bada guk ongi pentsatzen dugu, saiatzen gara ongi pentsatzen, baina behar bada ez dugu asmatzen. Orduan, bakoitzak du bere mundua, bakoitzak ditu bere beharrak eta bakoitzak du bere eskarmentua eta guk ere asko dugu hortik ikasteko. Eta mila esker, eguna politia dugu eta aprobetxatu. Gelditzen den zatila behintzat. Mila esker, benetan.